martxan txitx. Egunon ikusentzule guzioi, ongietorri Triatlon Porrasen zazpigerna edizioa, hirugernaia streameatzen, eta aurten berritasunekin heldu ga, ez unai? Bai, inoiz baino jende gehiago ikerra aurten. Aurrekoen ez da izen bat, bueno, zazpigerna da, gu hirugerna aldiz. Hala 2 urte ez da izen bat zien dozenatola, fanzen urtien da meiru, eta hostia dida ikustezuzu. Zeus, joxan, sartu jozu didaizu pixkat, sartu jozu didaizu. Ze petxo zarra hori. Ikusezu ez? Jasaus, joxan. Nei den bezala, da. Ie, aurten esan bezala... Ai honi horretzien. Aurten esan bezala 18. 18 azkenia. Pistinen den ikolan hiruberdoiena sartzeko. Eta bakarkako lasterketas aparte, taldekako ez? Irunak adebei inditeke. Bai, jendik ez da asko, bakiku dira 4 talde. Guai Lutxo pasatu hemendik. Pasai, Aimar. Ie, Jon, nahi balin bezu sartu jozu, katua behi, klinia itzen dozuzuk, sartzeko entrevistez, zati daiten entrevistek. Aida, proba egin, bale, ikusten dugu klin handaiela, behi, bueno, proba egin, bale. Bueno, gu hemen oso ongi ikusten da, Gari betien kanpinen ezan joten koberturik eta ematen dau, ze pixela dago ala 2 urte eta, Haidie 5G oso sartuan, ara zongi ikusten da. Gaur nik uste diru egola emankizun hona ez, Iker, pinta hona daka. Behi, pinto idaka, nola atiatzen den gauze, egueldile bikeine, eta ie ikusko dugu. Gazkau izenak, hola Iker, esateko zein den inere xagu esa parte, hola, izen fuertiek, sona hundikoek, Dida, adibidez. Bueno, Marina, oianen eskatue, lehenengo aldiz, eta gero kandidato oso fuertie bezala, Perez, Mikel Perez. Perez deulate. Me cago en Dios te lue joiuken, cabron. Atzo hemenen aitzi utzi non, eta torrien aitz. Mikel eta Didade behi, Didade... Ez omen dau biletzen triatlon porras jarrita buska horien, ez, Jon? Ustez. Triatloia txarrean atza urten biletu berkoa. Ipa. Egunon. Zesaten txun, ongi loin dago. Ez? A ver, himi diau lehenengo presentazio etorri, la hostia. Onintza eta... Torri onintza, la hostia, nahi, torri. Atzo gaueko 12 erditen lota fanda. Erdi moixkortuta, zuritu atzuianik. Zeiz jartzen dago, inere xauek igual, ez? Ari deketa, jefiet juk. Maix. Zeiz jartzen juk. Bueno, iasi bega lehenengo kinielekin, oze txitx. Favoritue, zein zustez? Nik... Oinaz, hautek... Aneie, aneie de lehenengo aldiz. Oinaz lehenengo aldiz. Zubet izen za oso pello zali, eta bai aneie bai, jo? Bigerna zein orduen, oinaz lehenengo. Pello eta magin. Oinaz, pello eta magin. Ongi gelditzeko. Bueno, ez da... Iepa, Juan Carmazia, nepa deleko pareja. Txitxon izeba de bai. Denen tradizioak hemen. Ba, lehenengo kiniela, etxia jos pixkat, enaitz, oinatz. Nik dede jo biet etxia, eta esan biet Jon Oaritz. Jon Oaritz. Aritz lehengusue izkolai eta Jon? Debei. Jon apuntetua debei? Enakien. Zei eureikue. Zei hau. Jarberko zituen kanerdiko paria tortartien. Bai, hemen da gaur representazio ofiziala. Maria Saez de Albeniz etxarriko alkate Anderea. Karo, direktoen gaude, Maria, la hostia, ni bezu etorri honentza. Bierdi hau finanziazioa, Maria, gaude oso justo diruz triatlona, oso justo gaude. Suelta la gallina. Bierdi hau zenbat, zenbat. Gu bierdi hau bazkeion bat, Eman aldezu gehiena, Maria. Komentaristen dako bazkeion bat, broma da. Bakigu gestio instituzionala oso serioala, eta ez sartu alako problemetan, Maria? Bueno. Vale, oso ongi, Maria. Hola, bierda. Laun betetan dela nien, alkatesa handeria. Hori zeek bokazioa. Ez da bromik. Aitzen da o ez da aitzen, ia? Bai? Bueno, aitzen bali ma ongi. Orduen nien izan tiatzen zeatia berdiet denak, batia ezingo diatea. Ieiken, ez dikaituko. Ba, esan zeben behiatz. Jontzien, pensatzen jontzien, luz eta bierrien zabaleta itea. Behiazkenia, erabaki zeben ustet, luz eta itea. Gioz, aurki, ere mugako itzen bat baino gehiago fanen da. Vale.
Hemen da, bai. Sakalia ja markatuik de hor, ikusten diau. Bai, luz eta. Jendi ez dakit, hasia bihotzen, ez? Hori, ze beroketa jo, no? Ikusten diau jendia hileikei dala. Entxufetu zazuni balin bezu pixka jendia ikusteko. Dakau, Krlinekin tabakau konexioa. Pensatu ginen gualkitalkin betola, bestela... Garazi jaka. Krlini, bedago. Bueno, inberdugu, dakau, erreportero bezala Krlin peiokin. Eta paso aixi. Bueno, a ver, hemen ziko bau parte hartzaiat favoritotakue, ez? Porra guziten podiumen do. Eta, a ver, ez dait, jendio esaten dau, aurten flojo antza eluzala, ez daite gile da, no ez? Odan psikologikamente presio sartzeko. Nik ez zagat presio inoiz, hori lehenengo gauz. Gero, egia, heldu nahiz de chill. Behi, eskiztet bergeio, irezteko karrera orduen. Osea, zu filosofia da, etorri, sin mas, goize pasatzea, eta goize pasatzeko ide horrekin alere ematen duzu irazteko, ez? Bai, nik uste da. Bai, hain superior ikusten za, o hain inferior ikusten duzu kontraigot? Biak. Eta organizazio aldetik eta zer moduz, kontatu dugu gonzala da horrez, murbilduik. Bai, bueno, aurten bastante berdegi esan. Bai. Osea, hauz polik egatea, behi, ez dugu eman hainbeste bolo taldeko ekipuei, tal. Bai, aurten presentazioek ez da joan. Hori esan daiteke debe izeten dela estrategia beti utzi berkoala urrengo urteako ez, hobetzeko gauzak eta. Bai. Igual hortik jende zubi, o desastre zarelako? Nada, desastre, ya está. Onartzen diau, ez? Bai, onartzen diau. Bueno, ba... Mos gutxi, xo, goinik mos minuto. Chill. Bai, ez duzien berez beroketa, ez duzu bier? Bai, ez duzer berotuko, Bai, ez? Bueno, berotu hoztu, ez da, itorrutxetan berotuko nizu. Vale, eta azkeneko galdera, ja. Zuk probat hasi o kompetizioa hasi baino lehen, bazkazu olako oitureko ritualago, ez? Hasi baino lehen egin zerbait, o Nadal bezala, ez? Sakiatia baino lehen egin zitula marmilla movida. Hombre, rituale balin bada, gaur indetela bostaldizkaka, goizien, bueno... Hauria, akojonatu izan seinale, o ez? Ez. Zodera kakaina? Inberko haustu, gero fateko ligero. Behi, ez. Ez da normal ritualik. En cambio, nani eta ikusten kizueti galtzerdi estrañoekin ta, ez da hit. Kanzonzillo zikinegia, zati da, ez? Sorte hona ematen hor kanzonzillo, bai. Hori. Ongizio. Vale, pues nada, peio, sorte hon. Ikionko ga, hemendik ordu eta 20 minutota. Vale. Oso optimiste da hori? Txapela irez detenien. Vale, oso ongi. Entrevista al ganador, ez? Hori da. Ongizio. Bueno, Pedro, venga, sorte hon. Bai, vale. Bueno, morfatzen dakigu. Peio. Zuk esan, Bueltango deia? Eta... Osea, aida hitzen guk aitu ezakegu hau, bainiken... Guaigu, ez hor, bale, telebisten hau baina oso ongi. Bueno, Iker, ba, ez. Ez te baitu Krlinen entreviste, guai hemendik aurre gaituko... Bueno, ja... Momentu betetik bestea, hasi behar, así que... Behi, teknikoki inde aldaketa, eta hemendik aurria antze pasatzen dan daituko ja, orduan Krlinen entrevisten ikustet esperientzia hondiko tipuak Krlin debe, eta ez, launduko du, ez? Bai, joko asko ematen da, beti. Joko asko ematen da, eta lehenengo impresioik gehien bat, ez, ikusteko nola, don jendie pelion hitzeketu gaitu, behien ikustet. Hau beti bezala... Topiko egiziko zien, seguramente. Bai, ongi galditzea askotan da, bai. Hanei kritike, bestie... Bueno, jendie badaile hor, Ez dakiguna gustetzen da, kamera vertikala, txitx. Ja. Instagramiako eta hola fototako, bai, baina hola zuzeneko handako, guai hobe. A ber... Hor dak, hau ja, pixelatu xamar, ikusten dana, hau naranjan... Bueno, ikez... Asaus, direktoen llamadak da. Asaus. Bakizu, como Bad Bunny... Gaude direktoen jani, bai ez? Vale. Txitxo izebak jamadite. Eta jamadik hartu gerra da, Izaskun nik uste Etxarriaran atzklubeko presidentia izan daitekena? Bai. Instituzio hondiko jendi eta jamadoik ezin uketu, Ezin uketu. Horako instituzio ditzen da gainean. Hor da, Txitxo beti etxarri zale, guai hiloa lagun artea fandakillon susmoakin gaude, Txitx? Indignetuik, no? Indignetuik.
Regalatzen jo txarriko txandalak, behi, azpiko partie jartzen daunan susmu edo. Lotxa ematen omen do, jartzie. Bueno, Bueltatuka txarira, txitx, han azkeni Ez, launek ja. tamali bade. da do betatuik ja. Itzai bete izaskunekin eta... Ez azkenia txitx launek eta arbizutide beti egertu iso lakuntza, rekta jota, ez? Bai, Bertan, Eta belaunek hautza famertziela, así que, a ver. ni ez norren kontra ikar. Ni ez da, Ez noren broma, kontra. zan brometan esaten, no? Baina, bueno. Pilotaka deseitzen Bai, hau, baina, ez? Bai, Bueno, bai. kompletu, Enetako dakau. Bueno, eta ordu bede, ze esaten dugu mobilek ikar? ginen daka. Eta berrogeita emeretzi. Ze esan da horrek? Minutua faltala azteko. Bueno, Ikerrek dazka, liste bakazuzuk Iker, zeine kompetitu berde bien. Esto completo usted, bai. Emezortzi eta ezkau amaseiko listeak hau. Eta gehi bat bakau gehiago, Marina ez den agertzen listen. Esan zazkizu Iker zein... Individualien. Araitz, Esan dena. Peio, Aritz, Oiarbide, Iñaki, Jon Erdozia, Izai, Aratz, Oñatz, Joanes Mikeo, Monk, Pirpi, Xabi, Matxin, Mikel Perez eta Dida. Earra. Gehitu berkoa Marina Marina... eta... Joanes! Etorri honutza, Joanes! Noa? Hei, lan hasiko hemen Aldaixoro. Aldaixoro autonomo ikuste bie, lan egiten dela egun nio, jendetan eta dena, eta... Gu gaur jei dakau. Joanes, etorri! Bueno, utxetan jade. Astelentxo hau. Etorri Joanes, la hostia, 4x4 sakana. A ver, direktu jarri Joanes, la hostia. Hau mutiko gorra beita. Atzo zientuat kainaian da mikikin. Eta gaur faneiz leisteria goizien. Eta goizeko lauten, eta zoruten heldu zinen jabelokikin. Behatzitan? Hankruzetu dut. Zeirituak izun erritmoa, leisterreko Joanes. Puto matao. Kaguin dios, ez zin jeitxi bostetik ibiltzen eiz. Ez zin jeitxi bostetik, txetx. Ritmo txarra, Bostia, hor bostia. ja- Bueno, ya azteko do, Vale, mañok igeri laiei. Joder, ze ongi, dida zin da? Hor ez temezortzi. Nipa. Ai, bala, hostia, beste aldetik beste honbeste atiatzen die. Kruzi, Ze ona. Ez, beste aldetik heldu die beste honbeste, Behatzi hemendik eta behatzi... Ze ona, zu. Oso ongi, idea oso ona. Bai, izemian azelea jakitea zein duen aurretik, zein ez, guaikoz nahiko igualatuik. Mikel Perez zein izengoa. Mikel Perez izen behar fijo lehenengoa. Eskubitik, Mikel Perez eskubitik nik usteet. Hori da Dida zu, irugerna hemen... Hau, dida esan diau. Moreno xamarra zan. Jendiek didata apostuten, baina susmue azken aldian mendien baino gehiago tabernan aidana. Bai, eta ordanete afizionata. Zurito asko, zerbeza asko, Zein diau? xigarron bade jotzen ikus dut. Zein dioi ba? Ia, nugu ezari ezuek. Nungo ezari da? Torri honuntza. Torri azkigu. Zein da hori zu? A ver, etorri, gaudela direktuen, YouTubeen. Torri, jarri hemen, ia. Nungo ezari ba? Nungo ezaria. Me cago en Dios, bastandarrak, la hostia. Bastante lejos, Jende makurra baz. Etorri, ia direkt, pixkat. La hostia, kamaran atiatzeko. Zein ezkontzen da, honola da? Zein ezkontzen da, bilek? Zorionak, bikote? Zoriona, bikote. Ze? Hostia puta hori... Bega, etorri honuntza. Hori da divertia, junto, medio Etorri. A ver, ezkontzen da azkigu ze izan da gazu, bia? Zer ezurtu, bestela toma por culo hemen, hemen heldu egi esatea, Izena? Naikari, Eta Paulo. Adine? Hogeita mar. Hogeita mabi, ja ez konberriten. Zuzaude ordu ben ja bastante pasatu. Gu gaude paxa-paxaini, gu gaude hobenak emani. Ezik ba futuri, gu Ibanez. Ia, idugu grabatzen bestaldetik, me cago en Dios. Violentzi. Bueno, oie bastandarrak. Bai, hasi die, bastandarrak. Bersotan no bakizu puntuk asteko la. Dakigu joitzen raza bastango, Gari betien anatitzen zin bersolaik, arri azpirik, eta ja, Dios. Serio, parranda hemen, no? Ideia? Bada parranda? Ideia? Jonen da zerbait. Jonen da, guiaz gaude parrandako, Bueno, ez dakigu. Gu gadia tardeo. Gero igual ez. Gio pixkata faldu, pintxiko batzuk eta lota. Faldu denbora galdu, zu? Bestondu, hau biltzen asko, honezte benta ibiltzen da. Malerreka guztia zautzen dut. Luis, txistorran alta.
Ai! Zen negozio klase ditu Luisek, ba. Ontza, lehenak. Bueno, ikus berko diau, ez? Hori pixkat. Vale, oso ongi. Arriba do, iruritakoakin, zu. Nundo? Xurdo. Iker? Aleman? Joanesen Arreba eta Xurdo badira pareja ora. Zuzenean. Zuzenian da. Non maten dute hau. Nik iturengo zitzein dezaket. Berdin alde itungoa eta baztangoa. Lehenengo motxada omen do, no? Laida eta hori? Eta malerreka alda. Malerreka. Bueno, barkatu, eragozpena, txitxo man jo. Omen da gau lehenengo motxada, zu. Motxada. Kriston buelta, zakizema kilometro. Ze jende klasek txitx, egin dau despedide batia. Despedida batia, pleito. Hori ez da normala, ez? Lengusuk izango juk igual. Arrun pollita da hori, arrun pollita. Zeini? Laida? Ze, Laida? Zein da Laida? Igual zan beste neskatu ez ona Laida, ez da izan dan. Beren ijurra Euskal Filologia ikasi ja Gasteizen. Euskal Filologia ikasi altzen nun. Aitor ijurra? Maialen, Aitorren Arreba. Patu. Bueno, zein berdi hau. Arata eta onata. Zenba seguidore azkazi Instagramen? Zenba seguidore? Zer famosue, gazta pixkaten gatik. Despedida batia. Gu asko hemen tipo atogeita markakin Instagramen, zu. Ez? Jon? Oia, ez tagazu. Ez tagazu? Jendu hau, dios. Maximo ze hogei, hola? Venga, zuei. Hogeita mar irizituen. Bueno, ongi segi. Kaskua? Adio. Joanes, la hostia. Zentratu zeitez. Duez konberri, la hostia. Beso zarroikin gehiago diozin delitu etxeko kapazazu. Egala direkto, Joanes, hostia. Oian! Eixo! Hau, triatlon, karo, aidan ikusten, ja ezin hau behixe ikusi. YouTubeen hemen jarrekoa. esatik ez da asko balio, ez? Triatlon etxarri aranatz. Triatloia etxarri aranatz. Triatloia, batuan. 2006, ez? Bueno, aiga pixkat despistetzen, txik? Hemen... Ez konberriek etorri azkigu eta fandakigu, txabal, menkau. Eske... Komentatua, retirada jondala. Laida retietu berrokin izen dala. Jende oinez eta, jende oinez sufritzen, Animo Laida. Animo Laida, behi. Ez dakigu zein da nosongi Laida egia esan, zuak izu txitx? Ez, behi, bueno, esan dugu bi retietu ala, así que... Pena. Eta hola, suposatzen dut, guainiken inorreztalatea, Mikel Perez apunto ion berkoa, ez? Behi, ongikos, biatia berkoa lehenengoa. 15 buelta. 500 metro, ez da broma lana, ez da broma. Kalkuletzen txubie, hobenak 10 minutotan indezakena. Guainiken 17. Osea, guainiken... Jendi deskansatzen. Jendi deskansatzen, jendi jota. Jota erat. Jendi erat jota, Ta... Baixa, kontatzen ta ongi bilko ez, ati hor trampaiteko de bado, Azkenean, batzuk astein aldiadeti, akatu bestien. Gero, beste gauzuet, Iker. Karo, 15 buelta die. Normalien... Bai, atzaitzien emiarrekin, guainiken handaiztela. Zumarra gano mende guainiken. San Jozu aidan aitzen direktuela, hostia, triatlona, Ikerri. Zorionak, Iker Etxebergai, Bai, Kuadrieko, Luken gazti etorri berri dakau. Bestia gehiago. Bestia gehiago, kuadrien. Guk espabiletzeako txitxo, haik igual kinta da ingo, Gaztiek igual kinta da inik, espabiletzeako, zeus! Oian? Ez da prisik baino, zu. Oian, ez bat jatzea kamaran pixkat. Torri, bai, hau da, nelaune. Jarri ozu kamaran oiani, guai ez, guai jarri, han ikusten da. Jarri ozu, hau da oian, ikusten daki oiani? Oian da zikliste, gaur daka horko hienen karrera, bietz oian? Bai. Zer dakazu? Zenba kilometro? 3. Eta gero bestia ez izenak jo, Ginkana. Ekipue? Aralar. Aralar mendi, la hostia. Aurten hasiate ilusio askoak imeietz oian? Etorri, la hostia, etorri. Ilusioa? Bai. Zeskatu edo amai? Ezer. Tableta berri bet. Jakat. Zen bat urte jontza teknologiatik at, guraso hippie batzuk iritzatik.
asko. Ja ongi, ez? Bai, Bai, ikustezu. bai, bai. Vale. Nada. Jarri direktuen. Didatia da eta... Lehenengue? Lehenengue. Perez faten omen da lehenengue eta bi buelta... Bigerna Jon Erdozia, futbolista. 10 minutot... Jon Erdozia, Bale, ostra, bado bestiat Jon Erdoziana futbolista, ez? Benelengu zube da. Bale, konfonditu naiz. Ego bestiat estremu, Bigerna Xapi Maule. Xapi Maule bilomen darbitzen entrenatzen. Aituet, susmoa bado. Zein da hori korriken? Perez, atia da, Perez, Mutiko, hau? Jatea da, Mikel. Perez jatea da, Mikel. Ta beste hau debe, Jon Erdozia bertan. Bilargoko difentzio. Jon Erdoziak ingo du trampan ikustet. Iñaki? Atia da. Zein da bigerna? Iñaki? Jonen? Ai, segura, ibiltzen daigika mutiko, jo. Bali Hori izan patxipunetako, patxipu ibiltzen daigika. Jaso, uste salto, falta zakian. Batiokin dau salto. Batein dau salto. Karo, ameirukin at... Karo, patxipu ameirukin, perezekin ezia konpatitio. Niri joi patxipun fizikoa, esan duzut. Eta patxipu ieiko hona da, Ongi jamaten daige kontrola, esan dezu lehen dudan bat Ni nakandude, guai hartio, nakandude ezan guai hartu atiatzen zen piztiran aldi ontatik. Eta karo, guai nola, batzuk handik atiatzen zen eta bestiek hemendik desbentaja hiru berzeina. Beie, guai atiatzen atei lateraletik. Orduen dena distantzi berdinak atei lateralia. Ongi pensatuik. Ara, hau behi. Zein da hau mutiko zarra hau? Asauz! Zein da hori? Ez dakit. Ez da zein zan. Bueno, bakau Jon konfirmetzen. Dagizu kanta bat banina? Con reggaeton y dembow, ei. Zein da? Vale. Naitz. Jendi da aldatzen. Mikel Perez lehenengo, esan denik lehenpi Mikel Perez. Zesatez du haizu. A ver, Perez, beze, a ver. Oinatz gezki daile ustet, Oinatz daile asko poteuen azken aldien. Despistetu daile oinatz. Aixo iruna. A ber, hau pello, hau matxin. Eta hori irugarren, itzen bere aukelinekin, ditu bere aukelini. Hori Mikel Perez. Mikel Perez lehenengoa, espero zan bezala, Ez da sorpresa hau, Iker? Ez, zon... Kiniela guziten zon, hau, ja. Gero horrek ez daunei esan, guainiken favoratu danik, Ieken oso arginakau lehenengoa gatu berzela. Iekien, baina sorpasue joan daiteke. Eta zerbait esatiaz esango neke, espero baino alde gutxi jokin. Ia, Klin, esan, Klin, sartu berza direktuen. Esan, Klin, haitzen ez duaz? Bai, esan. Vale, esan zazkizu goixen... Rankina. Vale, a ver. Hemen dazkau... Bete lan ipe, Klin, bete lan ipe. Igeriketatik atea da pes lehenengue, vale? Gero, Bigerna Aritz, Erdozia. Jon Erdozia esan izango? Aritz zan, ikusten. Aritz, vale. Lehengu zube. Aritz Bigerna? Eta gero, bai, Aritz Bigerna, irugerna lehengu zube. Gero, Matxin, eta gero ja beste guziek parien nahi die, oza, ide aldatzen denak. Matxin laugerna esan dezu? Matxin laugerna, bai. Eta Patxipu? Trampa indaun susmoakin? Guainiken nahi da aldatzen, guaide denak aldatzen den. Vale, sake guaia jende asko atia da, ez? Xapi, Oinatz eta Patxipu aldatzen hartzen bizikleta idea. Vale, oso ongi, Klin. Eta guainiken ez da, tia. Dida guainiken, susmoe didana, Uste da ez nala, bai. Dida jandar bizura, Eieika. Behi dida gero iruditu problema logistikoa da, bai. Bai. Entiatu za? Ez? Ba, karo, Zer pasatu egia? neskaton baten etxien gorra eta antejuek utzita omen zazkan. Amigo! Eta gaur goizien fan omen da, eta neskatu ekanpuen, eta familia llamada inbierra, eta lako historiek. Bai. Presentazio familiar gorra, esaten dana. Presentazio familiarra... Ofizialtasune, ez, pixkat tumultu oso izan da. Tumultua zu ofizial. Bai, esan daiteke. Baina, bueno, kontentu dobia, oso kontentu. Ara, berano azul. Atiatzen dira, guai atiatzen da Oinatz bizikletan, vale? Eta igeriketatik... Aratz, igeriketatik atia da, guai da... zapatilek eta bizikletako jartzen. Vale, oso ongi, Klin. Ba, gero Vale. aktualizatzen, bale, dituko duzu Lasai. Oso ongi, venga, eskerrik asko adio.
Bueno, Iker, ni disfrutetzen nahi izena da kalideiakin. Bai. Ikus da hor, ja basoa sartu denien seinali galtzen nahi ginela, baina, bueno. Zein da, motoan hau da, motoa zuze fizikoak gai gaztioik. Jasau! Zein da, hau? Aratz. Aratz, bai. Aratze ongi. So, hobetu hau askoa, seinaliek etxarriko basuen da, bai. Mikel Perez ez ongi ikusten zen bizikletan basuen barna. Bai, gero ja galdua pixkat, ikusten zen lageatuik, ez afiketu? Bai, igual ja barna sartzen. Normala, da, bai, ikuskoa. Bueno, Iker, beixe, jak ez dakau oso kamara honi, beixe esango diau, lehenengo egaikoz Mikel Perez. Bigarna eta hirugarna, sorpresa antza. Bigarna aritz uste zale esan dugu, Eta hirugarna jon, zu familiarrak, aritz bigarna eta jon hirugarna esan debia. Eske esan dut, nik favorite ikusten ikuela, Nik egi esan ez. Bai. Aizkorien, Genetika hona dakau, azkenien. aizkorak kirol oso kompletu da, eta base asko egiten daun kirola da. Eta hoik bizikletan ibilileik dira, bilek. Behieik, Mekia. Behi, Araitz. bali jaunak, bali jau, ara dida hor aldatzen. Dida aldatzen. Nundo. Didaia irrifartxu, kompetitibe de puntu hoi galduta, esango neke, galtzetin ede prisa asko pegartzen. Adrian de Beik ustea hor. Ai, Xabier, fisiko terrible, baina... Ta jende asko, dida xapatero, aurrekaldien behi, Ustet lehenengo bostetan sartzeko gai ez tala izan behar gaur. Zei eureko, Be, jeik ezan, handikapa, ez? Gaur, bai. Jeik ezan be handikapa. Bai, handikapa, bai, bueno, arbizun da ibilia, eta... Zan gaizkai zaten dakiola neskatu ezun. Erdozea seitzen bera eta gero pelotona. Vale, Osa, peixe eskapatuta, erdozea seitzen eta pelotona. Ni banakan Perezekin, eta usted Pereze karrera hautsi meula. Ara, txori marina izangoa, ez? Bai. Zati laidak karrera... Didaiak asko jartzen. Venga, Xabi, haupa! Venga, guainik lan asko eta bizikletan asko ibilia, Urte askoz mekaniko bezala bizikleta konpontzen da, eta nik ustet bizikletan lan oso nahi daitek, behia bentaja asko, Bai, bueno, baino luzi da karrera, Peixegia lan asko indabia. Bi falta omen dio agarri utxetatia diatzeko. Marbelis, aspaldiko etxitx. Ogatzen za? Bai. Zen bat urte ikusue? Iepa, Egunon! egunon! Urte pariatu joan zen, ezagutzen. Nio nintzen be alaba zarrenakin piztinen, eta galdetu non, zu onduen zeuden, Bai. Zein maz, hola, galdetzen hasi, eta zein zata, Miamin bizi zala, eta bat eta beste, eta azkenia jatu ginen konklusioa Marbelixen alaba zala. Eta ja, ze, 15 bat urte behiarrek, Marbelixen alabak. Bai, koixkortuik zon, bai. Erat koixkortuik. Bagoi pasatu aurretik. Jon Fran atzo, museko txapeldun. Bai. Nokin ba. Hau motuen, lagea da. Lagea da. Guapa, Ara, txau beik, kanpine gari beti nezabiten kobertura oso ni behi, gaur egun behi. Zein da hau zu? Jon? Zein da hau azkeneak tiatzen? Zein izan dailek txitx? Nik esan honen... Patxipu ez, Malo sea, zu? Araitz o Ian igual, ez? Ianekin biau? Araitz ez, araitz ikusien nik aurretik irijoakit. Ni oso aritz zalia. Ez to Ian, no? Joanes lan bila dabil, Joanes zentratuari motel. Con reggaeton y dembow, con reggaeton y dembow, como Bad Bunny. Jantxi, izan zinuen, etorrezien atriotolun porra xat etortza, Neuse. Osea, la esterketa buru izango hau, ez? Marbelis, ¿unas declaraciones o no? Estamos en directo, Etorri. Euskaraz badakizu, Marbelis, oi? Euskaraz badakizu, ez? Bai, pixka bai. Ari gara euskaraz, etorri pixkatu nuntza, jarri direkto Marbelisi. Kaixo, Marbelis. Kaixo! A ver, Marbelis, azkeneko aldia Miamitik etorri zinena bain dela zenbat? Hace 2 años. 2 urte etorri gabe. Badaki, estuve con tu hija en el camping. ¿Cuántos años tiene ella? ¿La mayor o la pequeña? 12. Es que está grande, yo he dicho 15, pero estuve hablando y luego de una pregunta a otra, que si Miami, una cosa a otra, dije, tiene que ser la hija de Marbelis. Deducimos que... Eso es. A ver, estamos en directo, Joni, zenbat ikusle dazkau, direktuen? Ez dakigu. ¿Qué tal Miami? Txata zabalik do, ez? ¿El clima? Jon? Calor. Chata. Mucho calor. Hay inflación. Gogatu txata... Es que hay mucha inflación, Muchas veces en estos pueblos se vive mejor que en las grandes ciudades, ¿A que sí? Ahí sí te doy la razón, completamente. Claro.
juerga habrá jangueo. Sí, sí. Pero ya, claro, con 2 hijos también ya el tema cambia, ¿no? Mucho. Mucho. Bueno, te tengo que decir que ayer Jonek irabazi zen txapelketa, musekoa. Muslai oso ona da Jon. Zein egin zen, pareja? Ianekin, ez? Ianekin. Oso ongi. Ba, segunetaino, zenbat egun hemen? ¿Hasta qué día nos quedamos? Un mes y medio. Bueno, a disfrutar, ya estaremos. Bueno, ya estaremos. Oso ongi pasa. O sea, si queremos ver, no podemos ver. Claro, ahora están guay de bicicletan. Eta bicicletan aiatuko dio nuntza, hemendik 40 minututa. Pasarán por aquí con la bici. Vale. Y luego corren por las bordas y así y vuelven a estar por aquí. O sea que en YouTube. Jarri berkozu duatloia, triatloia da. Triatloia, Etxarri. En Miami no hay bromas, el último iPhone, chaval, Marbelis. Allá no se mueve el Samsung, A ver, pon aquí. Poco Oppo, allá. Poco Oppo. A ver. Dale, Chiche Mayor, finino. Triatloia. Etxarri. A ver. Jo, triatloia, ez agertzen da. Ez da erreza biletzeko, Espera, Triatloia, Etxarrian anatz. Jarri triatlon porras, bestela agertzen da. Behi izan dugu, ez? Jo, ez da erreza. Espera, hau da YouTube? Vale, espera, biretu triatlon porras, vale? Guai, sartu berdi piztina, taldekako lasterketa inberdebienak. Irunaka inberdebienak, así que... Jo, ez edon. Bueltatzen gara seinalie kanpina. Ezin da biletu, tío, YouTubeen. Vale, entrevista a Lutxoi. Guai biletu. Elkarrizketa Lutxoi. Pasatu behar dugu Pasue Krilini. Google Pixel también es buen móvil, Krilini Pasue ez, Jon? Es bueno, chaval. Vale. Despedidako ekorri guztien txugu, bastandarrak. Pero Google también es americano, ¿no? Pero está en la piscina todavía. A ver. No, ahora Es que, sí, de grupos. es esto. ¿Sabes qué pasa? Que ahora se hace otro de equipos. O sea, ha empezado el individual al principio. ¿Se vais a la piscina? Sí. Bueno, sí, algo vais a ver, pero no mucho. Enlace Pero ahora bien. la calle estará cerrada. La de... No podéis ir, en coche podéis ir. Bueno, agur. Vale, agur. Arach, bili dut enlace. Vale. Guai arte egin Banakako igeriketak atuta, guai Alice hasikoa entrevista. taldekako parte hartzie, eta hemen dagau veteranoat. Veteranona. Zarran handako. Sarie. Honorifikoe. Detaia dia de. Hori igual iken da, erretietzen zanien. Normalia. Gaur igual ja. Gaur azkeneko, lehenengo eta azkeneko. Igual beia. Eta nola izan zen ba. Embajatu zuzuen, Tal cual. Hola izan duzan. Nik esatenen, igual izangoa Lutxon iniziatibe. Ez, horren plan, egingo diago ez diago. Otzio ike zubieten eman, esan zubieten hile bak, faltakigu bat bizikletan ibiltzeko eta ja puntetu bat. Apuntetu duzugu, ja. Ja, tal cual, hola izan duzan. Vale. Eta sensazioetze. Bueno, beti honak. Egia da, nik Lutxo beti hori detela trialdonien eta, trialdon porras beti ikusle bezala, ez? Botillero bezala. Hola. Eta gero debei trikutrailen erratza izen dako debei, ez? Hola, bei. Egia da beti, hori da, esfortzuek neurtzen ongi, ez? Ez, esfortzu eiken behiatzete. Bai, ez? Bai, itzen ematen dena, ja. Zei izaten da, ez, erratzan lana. Bueno, ez. Ongi, hori ongi. Baina rekorride disfrutetzeko dugu, suave. Hola. Horrien, Ongi. gaur de hola izangoa. Aurki hola izango. Así que, hola. Eta zer izan daizu iniziatibe? Una. Taldekako ez, aukeroi ez abaltzia eta... Ongi, gero da jende gehiago apuntetu, gero da politxo. Ongi. Zebeti debei ez? Hola. Norberak gure esaten da, igual... Baten dako igual da gehiei, eta ez dakiz eta... Hostia, xaki pareja ya, Vale. Bueno. Ongizio, ega ba, bai. Ega, sorteon. Bueno ba, horziko bau, veteranoan esana. Guai, hori, esatako hasi dieia goazen grabatzia pixkat. Hasi dieia hori igeriken, igeritako lanetan, langorra. Hoi debei langorra, baina, bueno, bakarrik emerko bi hori, ez da bestio bezala. Gioldak bila beste langorro bainiken. Orduen, ba, bueno, ez emuz moldatzen dien eta zeikusko jau.
Bale, bega, voltatzen dio konexioa. Erki, Krillin, erki. Lan oso, na, Lutxoi haitu diau baina. Esan dion bezala lehenengo Krillin entrevistizia baitu, baina bigarnia baitu diau. Eta informaziona, Lutxo beti da, Bai, veterania beti gradu beto omen da, esaten debia. Ara. Así que... Bueno, Iker, direktua seituz, hileika hasi dira. Hileika hasi dira ekipoz. Taldekakoek. Esango ditugu zein da izten? Parejaka, osea, taldekakoen? Hor dazkazu, ez? Argeitxi betau pixkat, Jon, bale? Lau zien, ez? Ekipoko... Lau ekipo, apuntetu dira. Bos Germande apuntetzekotan zen, Koldo Barandaia eta azkeni atzein debia, eta lau ekipo. Ia esan zein dien, Iker? Ane Eskala, Leire Estarriaga eta Garazi Artieda. Vale. Ero Lutxo, entrevistetu berri diauna, Paula Guerrero eta Elena. Bilek behilebak. Behilebak bilek. Bat, xapateron kamera ibiltzen dana, Adrianen Arraba, eta bestienik ez dut ezautzen egia esan. Urtien aurria guezen hontan, ja, gazte jendie da, ezautzeko arazuekin hasita. Gua mineta ibiltzen zan, zeinen azat, ez dakitzeta, iguel gaudeia. Non azata, ba, hola. Esan dut, Lutxok, 6-7 urte azkala, baina... Gu, esango ginukan bezala, gurra darretik oso kanpo. Oso kanpo. Periferian. Bueno, bi talde santxugu, Irugarna, lehenengo femeninua, bigarna mistua, Irugarna? Ibabi, Adriano Otamendi eta Idei Lasa. Ezautzen inor. Ezautzen inor. Bolini lleva da Idei. Ah, bale, Idei. Bestik etxu ezautzen. Nork? Xapik kadenilla hautsi, behi hori ez da pintxetzea. Hori da errore mekanikoa, ez? Suerte txarra. Suerte txarra. Bueno. Potentzi gehiago igual. Pena. Informazio freskoakin etorriak egun, Nairo. Nairo geinak are hauai txakur peligrosoak, tio. Bueno, eta azken taldea da Eneritz, Larraitz eta Sarabe, hor? Kompetitibo oso taldea. Eta beste, osea, mutikoen taldeat, neskatuen bi eta mistuat. Politia. Taldekakoen neskatuen presentzi oso ondia. Oso ondia, bai, eta pozgarria da. Oso pozgarria. Fanzan urtien hori eskatu ginuen, eginula emakumeen presentzi pixka gehiago eta kumplitua, Gero egile da, ibiltzen gala, mezu positiboek ematen eta hola, eta gero hemen gaude zu Krillin eta ni. Hiru gizeki, cis hetero, birko genuka hemen, ez? Polla vieja. Eske nahi komentatzen da batzuk, karo, nahi irutuak ibeiet. Perezek, atea berko zen bentaja gehiago. Ba, aritz eguna, txitxo da beti zen da trampa jotzeko... Aritz egin da hongin. Nik uste aritz ez dala kapaza indemora gutxien piztinatik atiatzeko, nik uste, Bueno, guai, ieikan bakigu zein da, nik uste Garazi Artea ibilkoa igual. Seguramente, ez? Nik uste ieiek ibiltzen zen, zen gehiago ibildeiteke. Lutxon lehen guzin esan dut. Paula ustet, Paula Guerrero esan dut. Laiela ieiken. Eta Eneritz, Sarabe eta... Eneritzek esan zu, Eneritzek seguramente ingola Leister. Seguro. Sarabe eta Larraitz. Larraitza maitinen eskatu, ez? Ba, ez dakit ordu, Sarabe igual. Sarabe egiten zenteratuen, uste, nik esan honeke Sarabe igual. Sarabe igual ibilkoa ieiken. Ia emate, deitu da Krillin eta hien olatiatzen dien, honi den berko dugu kaso pixkat. Ieiken Larraitz, bale, Larraitz ieiken. Songi. Kaixo. Gutxi jo igual gai batzuk. Pereze gehiago? Osea... Bueno, ba... Ba ez gafan behar bakoitzen, ez? Bueno, etorriak igu... Eta ze pasatuak jo beste honi Mikeli, etorri, lehenengo Amaiurrek informazio Mikelen amane, o Xabin amane daula. Ze pasatuak jo Xabi, etorri, Amaiur. Torri. Entzula bi vuelta gehiago. Amaiurrek diagnostiko mediko ezein da, Xabina? Torri, pixka, diagnostiko medikoa, eta torri. Txandostia, torri, Amaiur. Torri? Laude hor konektatuik, torri, Amaiur. Karo? Dagazu inor baino informazio. Torri pixkat. Amaiur, torri, mesedez. Enberkoa den onartien hau. Nola ikus dozu azken astetan, Xabi? Entrenatu asko. Nekatu ikus dozu, Xabi, azken aldien? Ez, motibetu. Zein du dozu? Nik asko.
Oso ongi, eske hola bierda, la hostia, hola bierda. Dios, ez da izango, zeintzalean gatik, oso ongi, amaior, oso ongi. Hola zein du ja jendia. Gero ja zin da, Kati hautsi balin bau. Hor ja, Kati suerte hautsi. txarra. Hombre, xabatikoa. Zer dia, ongi da? Nola doitutasune? Nola doitutasune? Baby mumeldua txitxo, hemen xabat aurrakin. Eta hor da, hemen Iker Etxeberrian aurraide zoriondu dugu, nola zazkion honi? Izaro, zorionak, Izaro oso izen politik gutxitzak gaina. Lotan da, bueno, hautziko dugu lotan. Hemen egin xabat ikusten, karrera. Alparga atea lehenengo eta bizikletan zitzeu lehenengo, mendo eskapatu egin, eta alpargak iraz beula. Alparga, kriston? Bai, hori, aritzeta atea di ongi de, bai. Aritzeta Jon atea di oso ongi de, bai. Igual, altzela itarra baino be. Bueno, ahi da jendia juntetzen hemen, Jon? Jon, atea zazu hemen bagarrik segundat ikusteko. Juntetzen ahi da jendia hemen, Jon? Emateu bat banin kasite honek, zu? Furtxi, emateola bat banin kasite honek, zu ja, jende asko... Klasismo pixka gutxi jokin. Bai, klasismo ez dakik gustetzen, Oso neskatu estereotipatuak esartu ditu begarna. Mene jau denetatik, Ose, Jon? Ni dakat iritzie denetatik, miala, la hostia, ez fan hola, neskatu oso selektibo. Denetatik, sartu diela, sorteo, demokrazia, ez? Bueno, ez dakit, Hala garde, hostia garde mekanizadoria. Dor, direkto, ikusten da? Oso garde zitzez igual, desbastau o rectificau? Ja desbastau, tio, lehen zan, akabau. Bai. Bueno, guatzen zeitzia, ez direktoak intxitxe gala despistetzen. Bai, ie señali dago hemen inakan basoko señali, bai galdu jau, bai, pistinako beixe. Bueno, osea, taldekakuen, vale, taldekakuen atiako litzeke sarabe, pistinen. Bizikletan zein, eneritz bizikletan eta gero bukaeran ja irure. Larraitz pistinen, eneritz bizikleta eta leisterrien irure batean gole. Bueno, ez da txarra, Pixka nekatzeko de, bai, Gero Euskal Festande legieko besartuko liake hola. Krele indo, komenta... Pasa... Arrapatu aritzek! Arrapatu do! Bueno, Aritzek peixia arrapatu do? Aritz eta peix bilek aurrien. Txitxo, komentariste ezin nahion... Komentariste ezin nahion, hola. Jon Erdozia eta Matin, osea, azkau berri grupoa esango ginuke. Perez eta Aritz aurrien, bigarren grupue Jon eta Matin batia. Eta gero atzetik pelotona, ja. Enen uste nik, izkola joiko latietu berze bienik, Nik esan dut, esan duzu eta ez dut esan. Nik esan duzu. Zeran hau zolana, tio. Emango noke guztua, zeran hau zolana, Eta... Zaizazu izten bide berria. Ta kotxea? Ai bala, hostia, zu, ta kotxea ze? Joen, dios. Jarria eskutari, txomin eskutari hemen bide izten. A ber, txitx, guazen nila kaso, barkatu. Bai, Do jale bat hemen. Zita, Luis, ez? Hau Lutxo bizikletan hastia. Jongo espia atiatzeko... Bizikleta oso polile, etorri banuntza, failue bat. Zein da failue bizikletan atxitx? Zein da failue? Zein da failue bizikletana? 27 erdiko ruedak. Eaz, hoi 28 egin jo bezan jantziok el kopon. Zotzeko erreixo, Bai? Bai. Zer, Geisteko gerro. Ba, eman berko zulako gehiago, rodatu berko zu gehiago. Fizikan izenien ez da gitori ongi don justifikatu iketxitx. Bai. Eman berkoak iolako gehiago iritzati roda hondi jo. Nik usteet energie, nola esaten zen Newtonek, ni se destruye, ni se genera, ez? Ose... Bueno, utziko dago, behi. Bueno, Lutxonak estetikamente bintzat 28 batzukin nobeo zen. Bai, politxo behi, Bueno, el muga. Meta ez, el muga, tío. Zer meta? El muga. Joder, bai, erdiaz de behi jasi berdi jartzen. Kaixo, bino. Vale.
Bueno, aiga, kaso... A ver, Lucho, lehenengo Lucho ateatzen? Bai, Ze ona, Luis! lekukue Ba. basata, ja, Luis bizikletan. Esango ginuke Paula Guerrero ezautzen ez da eskatu gaztenek, kriston saio daula, Iker. Bai, lan txukun egin dau. Eta guai, eneritzia bizikleta prestatzen de bai. Horrek esan nahi dau, larraitz, atiatzeko puntu baino biala. Bai, eta beste hori da bai, ez da lan ordan bai. So, nundo hemen... Marina, ba ez teo mencionatu bai. Marinak ileiken kriston, ara, larraitz ez? Larraitz, oso ongi da bai. Marinak ileiken kriston lan egin omen dago. Asir Urkia etorriak ego, sasunako fizikoa, kirolan munduen asko ibilitakoa. Eta esan dugu Marina, minuto terdi galdola bakarrik. Perez bezalako tiburon baten atzetik. Kriston lana hor duen. Oso, bai. Jon Erdozia saltoka ibili, omen da, ez omen daki jeiken. Eta hirugarren ala. Bai, ba. Trampa behio ez, Iker. Ez, seguro ez. Ara, hirugarrena, zein da hau? Beste femeninu, han eskala, bizikletan, baina han eskalak inzin zoni jeiken. Lander, han eskalakin jeiken? Garazi, izango zen? Garazi, arte da lehengusina, Oso ongi lehengusina de bai. Idei, igual. Lutxatea da, lehenengo, Egin da, Lutxon lehengusinek, ez, Ilebak, Paula Guerrerok lehenengo indau, ileiken. Eta hori larraitza. Oso ongi Paula ileiken. Hau Garazi. Nola don lasterketa. Bega, Iker, esan zazu. Hau lehenengo grupo. Aritzo Jarbide lasterketa buru. Baina, grupoen Mikel Perezekin ikuste, bila batia jongo dira. Sorpaso eman do, hor. Bueno, ez dakit. Bueno, Aritzo Jarbide eta Mikel Perez lehenengo postuen. Ni uste bila grupuen dela. Lasatzea oso ziren bizikleta, rebufen jartzen zata, ez? Bigerna, Makin eta Jon Erdozia. Eta gero, omen do tropelaia, ez? Pelotona. Oinatz? Izai Mauleon da asko bideo men da. Bastangoak? Bastangoak. Hau zeinena da. A ber, Klin zen, ez eitzea? Bale, Klinek akatola piztinetan. Eldola irreira, bale? Bale, oso ongi. Bale, Klinek, bale, akatu dugu esaten nola done hori. Bale, ez faten oso ongi. Txitxo, esan berdi hau ongi. Aritzo Jarbide eta Mikel Perez lehenengo grupuen. Bigerna grupuen? Makin eta Jon Erdozia. Hirugarrena heldoa peloton bat, Izai Mauleon, Oinatz eta Iñaki Agirre. Marina igual. Marina hor joangoa. Eta gero, Aratz, Dida, Pirpi, tio. Ezin da sinistu, tio. Ezin da sinistu, ze pasatzak egon Pirpi preguntan. Da, kristona, Pirpi ez du? Bueno. Nerbilloek izango dia. Ieike igual ez da dominatzen, oze? Hau ez da nola esten. Joder, beha, kriston. Txarriko deportista hobenetariko, guai. Eta gero, Dida, Pirpi, Adrián Jaka eta Leire Estarriaga. Leire debe atea da. Eta gero bado bestia Laida retietuana, ez? Tori. Arritxui Pirpikin, tio, behiz de. Eta zu, ez tona da, hau, zu. Patxipu? Zer marrena do? Iñaki zon. Zer marrena do? Gu beti zenga propatxi, Propatxi. Gau dugu enfokatu ikorro? Ara, heldua Iñaki. Jamoin, dios. Txata ez da moitzen, no? Iña, la hostia, etorri, Iña, etorri. Oguatu aldezubera interaktuetu guk intxatien, jozein proposamen, ekarpen, dana dalaku, Iña gintzen, Gipuzkoan oguzek... Galderak animuek, idetzi zazu bide. Komentaio heiterrak debe ion hartzen, die. Do txata, Jon. Sigue así, llegarás cerca. Está inorre, hostia. Tú gastatzen jezo, Jon, sigue así, llegarás cerca. Me pongo el sombrero. La de trabajar te la sabes. Chicho, YouTube en 0 comentarios. Formatu hau erreta honan susmuakino. Guai hasikoa. So. Ieiken, jo no mendier arazek ieiken, batzu gehiago beste batzu gutxi. Hor bion berkoana bakoitzakin bat kontatzen. Joanes, karagarri deszentratua da. A ber,
Ze esan behar ginen, da gau Ina atzen, baitzen zen Inak sagardotegen Gipuzkoan hon bateko bezala. Zein zen? Fanginen Ordiziko zagardoteira, eta Gipuzkoan batek, esateko dala, sagardo katagile ona, hartu sagardue, trago eman eta potatu. Esan ez bezala, hau ezindek edan! Mika aztui komenzon? Zen eide bat, zumueo! Zumue neikoz. Torri pixkat, Ina, torri, hostia. Galdera, karri ozu Inai. Ina, torri. Ina, torri. Te eskapatu Ina la hostia. Todo terreno en el dutxok. Bueno. Ara, Klin hause, kopiloto, Klini, piloto amaiur nik ustet. Piloto amaiur, horre daka Land Cruiser rampinte. Toyota deko hori, estabilide hoi, Nissan batekin ibilko zan dinbilidan balaldia dute bestia. Toyota no falla, zu. Zu, medio, bizikletanak etorbe dio nutzu ez? Pasatu berdi hemendik. MB kanbillo hemen plazan. Haus. Patrocinado por Toyota izan ditek entrevista duzu. Terrible, Klin ongi, gorritatziaka irazten da basko. Na horrek, sori, saltzen txuna... A ver, Joanes, nola tiak izu Toyota? Merkie minona. Merkie, patu zintun hogei mila, hola, 300.000 kilometrokin? Zenbat? 18. 18 zenbat kilometrokin? Nego batzen. Ze pasatzen da Toyotekin, tio? Ze pasatzen da Toyotekin? Zati gali gaun beste? Ona, txukta... Ona, la hostia, lago prezioek. Bueno, ega tontei asko esaten txitxo, esan zak zerbait. Uxue, zer moduz, torrio nuntza? Uxue, bastandarrak hemen da biltza despedida. Arata eta onata. Bastandarrak hemen da biltza despedida. Amaiurkoak aldia? Zautzen aldi juzu. Arrumpo ikia. Baina Joanes eskont berritan da. Zizazun eska hori, mesedez. Baina despedida parejakin noiz iken da ba. Hori arraru da. Eta geizki fijo. Hori... Esati ez da gaizki. Adinoiten ja, ongikos, zentratu ia. Bueno, Txitxo, heldu die, Klin eta... Nunde hoik? Notizi freskoekin. Aratx, heldu die, oie... Etxe berri joik. Ez? Nundo Aritz? Oie, etxe berriekin zikuna alzatek, ez? Heldu Aritz, bizikletan ja, Aritz lehenengo, seguro, Mikel Perez ilaskatu do? Kau, indios, Aritzek idazpi hau, enen uste, Da, guarteko horren ziklistan laune, horregatik. Arrieta, dopajen bato, gelen bato. Kartza jerxoila, hostia, hotza zakat. Bai. Hotza, akazo? Ie, Kri, etorri. Notizi freskoekin batean. Nola gutxi joieka, ara, helduak helden. Ni uste gutxi. Ez da la normala perezia tiatzea, eta esan debia denak. Zeinak? Eta zenbat da jo, realmente? Venga. Aritzek, igual Perezek bi gehiago, o Aritzek gutxi joen daunan susmue. Bado girotxua, Txitxo? Bado, girotxua. Jendetza. En direk, Txomin, torri. Torri, Txomin. Zer mauz gana hue? Aungi. Astuek, nola izte astuek? Astuek, aungi, basaltzeko. Asto txikile salgei, arra, urtiatein be, amarri jate. Zenbatien saltzen die astuek? 200, besti salto ginen 200. Normalien ganaderuek esatu zenien 200, eundagira, josten dozu astue, eta kotxean ruedan bat, fijo. Repuestoko ruedan bat, igual. Gurdille, da, bai. Txomin oso langilea, Txomin, eskerrik asko. Txomin oso jatorra. Oso jatorra. Bastango jora mendela gaur. Joanes Beriakin. Bastandarrak. Joanes urruti da bastan gero lanera etortzeko fundiziora eta egunero. Baina arrumpo ikia du. Arrumpo ikia du, baina ondo pensata. Gero todotorrenua jarri, 14 litroko kontsumoak, eta bastandiko nuntza bada ordu bat etorri, ordu bat joan. Iruritatik txarria bada bida. Ie, Krilin familia entrevistetzea beste norbiki, así que... Paso igual esaten. Prest donien emango dugu. Vale, Jon, zuk esan, noiz doan entrevistakin.
Ez, Aritzo Jarbide. Aritzo Jarbide. Como Bad Bunny den Bow. Ara, usted la eskatola. Izaskuni merda entrevista, así que... Arazo teknikoek diela eta... Bai. Ez omen dakio biaitzen. Esan jozuek lehini ez daula. Hemen de bertan, Bueno, ezin dakio moztu da, ilusioak nahi da nahi. Gorka entrevista zan izango txarra, Gorka Almintiai. Zu? Alminti ordu estra sartzen, zenbat jaiongo arratik, 1,5 la? Jongo ratik, jon bat. Bueno, akate entreviste, ez da Gorka Almintiai, entrevista ingo dugu Gorka Almintiai, ose? Menzio. Beltza, markatu beltza, biztatxarrak. Beltza? Berri hau, jateko, eskatu berdot. Sekanuen bai eta. Eskatu berdot nik, honi. Kau indio sanguet ba. Boli lengu sinai. Nola azkio. Nik erran nuen. Zein? Esan dut duzu, ez aidan, bastanen, ningu baiten. Iruritako omen da oain. Ai. Nik utx bate eginen nahi dut. Bueno, ia Txitxo, nik uste eta Xibergala ziklisto ikusten behizte, Txitxo? Motu ebadu atoa letxe eta bada zerbait jor. Bada, basotik atea da zerbait jor. Bada. Ie. Zeria, Juan Cruz, nola doi zia? Galdu jau konexio pasatzen dekena dek, ieke ongi, Juan Cruz. Esartzen tiu gero, basoa sartzen tiuk bizikletan eta konexio galtzen jau. Eta bai bueltan behizde, hartzen jau. Tonteik esan da esan Juan Cruz baten jau zerdi bat. Guai. Betiko lez, Betiko lez, baina sorpresa, aizkolaiek, zaiztiek aizkolaiek. Zaiaten izeba, bilen izeba. Eta lehen guzue ikerrena dei. Vale. Eta komentatzen ginen, zuzeneko berriek dazkau, Aritz lehenengo talien faten dela, Mikel Perezekin eta Jon Makinekin ondoren. Jarraitzai osake pirpilien dazkazu, bi familiarrak. Hori sorpresa izen duala, ze panga piztineta, eta nik ez nen uste Aritz eta Jon ibilko zinik hain ongi jeiken. Ikustutenin, izen doa sorpresa. Beti bizikletan eta ozeroi, Bizikleta izkora, nik ilikeren akilen geina hori lehen bintzet ezan nahiko inkompatible bizikleta eta igerik, ez? Ezkenen egile da fisikamente oso ongi, ez? Kompletuek, die. Ez dakit gero ikus behar, a ber. Bueno, a ber, eta hori da, emaitze ikuskoa, baina, bueno, oso ongi kolokatu ide. Vale. Oso ongi. Bai, pues txekuek irazten bau, lehen esan detena, gobe. Hori da. Bestela, futbolin ibiltzen dan batek, debei. Debei, ez? Kontentu, eta bestela jozen. Hori da, herrikoek izan gehiela. Bale, eka. Bai. Hor gelditu die Izaskunen hitzek. Bizikleta. Bueno, esabetako. Asier urkia berri freskoekin iker eta Gentza ze pasotan omen do? Gentza eta depago zelaien behi, osa, hor noa da. Eta zaitate behar. Hala hori da, ez. Kruzian? Bai, guainiken ez dela jatu. Guainiken ez dela jatu, baina omen de, aurrien omen de Aritz eta... Barkatu zena? Bale, lehenengo grupuen Aritz Sarabe zazu, ez? Sarabe etorriak egu baldeskan nola duzien. Sarabe etorri, la hostia. Bale, oso ongi eskerrik asko. Lehenengo grupuen daizte Aritz, Aizkolai eta Mikel Perez. Mikel Perez. Eta beie Mikel Perez leheno atea da, pistinatik, Aritzek harrapatu do, eta guai, Aritz, Aritz aurpeio biakin omen due. Hala esan debie. Bai, guainiken uste behietz. Baina, eta bigerna grupuen, Makin eta Jon. Bai, guainiken bado gerra behi hor. Bueno, bai gaude, Kruzien gaude, espia hien noiz zaiatuko. Araitzen gurasuek, Iker? Araitzen gurasu. Bueno, ez te importa. Parziala.
Ba, guai, hori. Inungo seinalepe, bueno, kuaden bat heldu omen da. Osea, que guai, nik uste gutxi galdakoala. Eta Pello ze pasatu, Pellokin ez da zerrendan. Pello bebu bai bat 18 iraztia jarzon, eta... Zola ezin da. Eske bakigu triatlon porrasa fisikoa izetez aparte oso psikologikoa da. Nahi harritu dutena, nik hemen ikus non patxipude asko ibile entrenatzen, Ariz lehena, minuto 15 makin eta minuto terdi peix. Esan, espea aurkia, ez dela joangi, esan behixe. Ariz lehena, makin minuto 15 eta peix minuto terdia. Ba, Perez, beraka. Ba, behi, beraka. pitzatzen eta Aritz badie. Bueno, Xapi maulemen daka, Kati hautxita. Ba, Aritz, bat 15 asko da, Aritzei eman bihau. Segi hor Aritz, eman egurre. Perezi, ez, bigerna, Makinja, bat 15 eta Perez, minuto terdira ja. Osa, lehenengue, Aritz, aizkola ja. Nola, behi, ostia, bat 15 asko da, esan debie, behi, Aritzen fuertie, bizikleta dela. Igual Makinek, claro, Aritz ibiltzen zen. Aritz kruziontan goxen. Vale, Aritz heldua guai. Kronometratu eta esango. Esan jo gui. Vale, atea bi kronometro. Vale, atea bi kronometro, Eimer dugu elkarrizketat, Vale, Xabi, Aritz pasatua. hau txelaka denile eta iez esaten den. Kronometro, espera, nola, nunda Así que, Kri, Dios. nahi dezunien. Timer, ez. A ver, Xavier. Vale. Bueno, entrevistei, Xabi. Gaiatu azkigula. Hemen zaude, behi ez lehenengo gaiatu zalako, ez? Lehenengo postuen. Zer gertatu abizu? Lertu ekatia, tio. Jarri hau aldapatenola sartu gari geizki, justu aneiakin, eta hasi niz berriz jarri bankat, hasi niz, eta kanpion azpirogi, eta inda lertu katia. Esan daiteke potentzi gehiei manejatzen dezula, ez? Argi. Jauen, dio. Behi, lehen de komentatzen ginen, askotan fisikoki norbera prestaketa lantzen dela asko, behi gero materialien, ez? Mantenimiento preventibo. Pasatu non, Atzo oliro datzei la hostia. Igual gehiei, bigundu engo zinion igual kati. Igual gehiei. Bueno, eta ze sensazio, ze sentimentu dazkaztu bai. Oia, disfrutu eta a ver, ze irazten da, nola heldu dira karrera. Osa, resignazio esan dileke. Es lo que hay. Bai disfrutu euskal festata, eta venga. Nola heldu dira, bakigu. Klasifikazioen direktuen azkeneko berriek dazkauna die Aritz, Erdozia eta Peix faten die eskapatuik. Gero, atzetik bigarren taldiatien faten die Makin eta Jon, Erdozia, eta atzero Peio. Vale, eta gero bestiek ja atzetik. Bai, Peion atzetik? Ez, ja negon atzetik, ja. Lokai. Horra, Hola da, triatlona hori daga, azkenean batzuten egin duzu eman, besti atzuten jendu, ez? Gaur jendu induzu. Gaur jendu indit. Baina, bueno, hori seinalia da, urrengo urtien igual emateko dagala, zerbait. Espero, ja urte asko daka emateko, ja, Bueno, Xavier, animo asko, vale? Eta bai esan duzun bezala, disfrutetzia. Ega, bai, vale. Bueno, komentaioek, gorra. Vale. Mandu ya paso egon? Ja, gaude? Vale, Asierren Xabin deklarazio gaitu ondoren, ikus duguna, Asierra urkiak esan dugu gentzando, eta lehenengo Aritz, ara, ordo. Bega Aritz, eurre! Altzitu ertabidien oso hor aldapa, terren oso hautxile. Horri biltzen dina asko die, pozueta, eta hoik txun kristu guztien da, ale broma deki, ez artistu dekaito. Todo terrenuak inta iskantza dixentain da. Ba, bai, gauze dimez. Ez esan menuzun. Espia, Asierra oso nada, Asierra esan nola duen. Aritz lehena, Makin bat 25 eta Mikel Perez 2 Mikel Perez berakadu, Bai. Berakadu bizikletan. Leixterrien eman gau gero, ez? Eta Aritz pixkanaka arrakala atiatzen, Bai, Aritzek onuntzeia ez daka 10 minutan hemen jon biaia, Iele isterkan zer mouz moldatzen da, behi? Aritz, aizkolai izen aurretik bizikletan ibilia da. Orduen jakin baginak egon, jonde, bai. Bizikletan ongi biltzeko ezala. Gioz, guainiken proba jon daiteke, Leixterrien printzipioz. Hor da okerrena, gero. Makin ez, Perez ja ez.
Pere saia bizikletan jaden asko galtzen. Gero leisterien egia, bai, leisterien ona da. Eta peiokin ojo de beiz, aurrekoen, fanza urtien. Bai, hoi herri eman zon. Hor pasatu zen, hor irazi zen leisterka. Bai, nik sensazioaga txitxo... Vale, taldeka lehenengo bat nahi ban, bigerna eneritzez, eta hirugarna Lutxo. Esan birra du Lutxo lehenengo bat edala, Ileikatik, ez da komentatziatik, sufritzen Lutxo. Bueno, Adinan pasu ez omen den balde, ez, txitx? Ez, den ondako pasatzen die urtiek, behi, ne ustez, igual, ez dala nahi bezain beste prestatu, esan dugunez lehen, ez? Eta jo, piztinen ikustezu eta fisikoki kriston pinte daka, Joder, ez? Kriston abdominalak eta... Firmetuko, adin horrekin, fisiko horrekin. Beie, kanpotik ongi jonagatik, barrutik usteldu xamar jonde jege bat, ez? Ez pentsa. Nola jendu? Este retiradat omen dakau, nahi. Mikeo abandono, Joanes de Bey abandono. Ara, kanpo zelein barna, Jaseus! Nola duen, txabal, poga txargazte. Nola duen, doen kajatu izu. Zen kajada, zu. Zen batia fangua hori. Zen kajada jamaten daun, zu. Aritzo jarbide, kanpo zelein barna. Zeus! Oso azkar, ritmo oso honien. Asier urkiak esaten dago, azkar duela. Xabaten aurre negarrez asian, Izaro. Izaro negarrez armatu diau, mekamuin dios. Haitu hau Perez beraka duela eta... Bai. Gorka, sueldo público para esta gente, por favor. Se me dagaba al mintia. Entrevista bello, Almintia. Tengo ya entrevista txiki bet, Almintiakin. A ver, Jon, Almintiakin entrevista txiki bet. Gorka. Hombre, bizikletan... Eskapatu aki, Gorka. Esan menu zenbat japatzen zan, 1,50, Jon Guarrati, Jon Bator, Zinga, Jon. Gari betien behi izeten zala, lagun betago izeten zan, lan egune. Baina gaur egun ikuste hori aldatuala, ja. Sábado inglés. Sábado inglés zan, lagun beta atxaldi egei hartzen hasten zienien. Osea, ja lagun beta atxaldi egei hartzea gari betien zan... Kriston... Boa. Akomodatzen igual txetx, gizartea. Atzen ez, baldintzeko betzen, ez? Ja. Zu gehiago sindikalista ikuspuntu bortatik, ez? Bre, kaliatia berra do, eta gauzeko betzeko. Bai, enpresaiek ez gata, txitx. Claro. Grebalaiek. Grebalaiek, gau. Engin joan greba, azkenekuen da, txitx? Inbierrazon. Bai. Bado jendia, greba ez, eta subida salariala behi, eta karo. Dena ezin da. Kriston baldintzek dazkabi eta akomodatik, eta nola nahi ez duten afektatzen, eta... Mela suda. Hor dakia. Denon hartin imerko aburruka, Jendi horren gati balitz, jongo ginen baino 10 orduko lanaldiek egiten. Osongi. Denon... Ara, Jaseus! Aritz. Bueno, akatua publizide sindikaliste eta bueltatua behize. Azteok zeintzen di asko, kuadradituek eta hola, denak. Joanes, lehenengo hau zin berdeuna. Eldaki baritz, jon biaben momentu betetik bestia. Joanes, inberkoa merkatuen ongi jot, enbeitu gauz betzuk. Lehenengo hau ze... Ez, asurko bat petxu depiletzen, Joanes. Depiletu edo petxu ebeo. Eskola ezin da, hostia. Utxe... Kremat guai ematen zala eta iken dala... Aspaldido hori. Joanes, aunque ez depiletu, rekortadite petxuen? Bueno, segur... Bueno. Nahi zentratu da gaur aritz bertan, Sarminetasen aldapaia... Gorra aldapaude, bai, Oso gorra. Hau, eratietzen hastakei bat, Eratietzen hastakei, Sarminetas... Ze burra da aritz. Sarminetas egiriko uneko 15 iriko hau, anot? Itzo dau, bizto. Oso gorra da. Bueno, heldoa herrira ja, Ze marra. Zuz esan dezu lehen, oinat, pello eta su puta madre. Eta ez. Hostia, tío. Oinat, pello eta peti. Ara, heldoa, plaza Andoia. Ara, Jaseus! Beharitz! Eurre! Ba, oso ongi du, Bai, kanbioa.
Oso ongi du, Bizikleta utzi. Ta guai, karo, kala jenduko ju, ez? Hoi kalekin baten dira. Bai. Kala jendu eta listeria. Zapatie jarri. Oso nahi behar jauna, ara arbiz barra motuen. Oso nahi behar jauna biste listerien, Ara, ze imagena. Ze imagena. Ze pixela da, antipixela da dauzu. Oso ongi ikusten da. Oia, nahiz aspertzen, no ez? No ez, bueno, ez da gutxi. Aritzek. Ustrago iriko zitu. Ustrago utxe bakarrik izango iriko joiteko vitamina. Joituia, Berie da, Berie da, A ver. Ojalá. Nik, baizu zeagaten bildurre. Peixik ja 2 minuto eta piko. Bizikletan eman du egurre. Hau bibili asko bizikletan zu. Hori el que tiene retiene zu. Bai. Jende asko, plazan da, Ulaiar genetik baizu. Eta guai leisterrien, bordeta, Ikar. Bordeta, zuzenien. 4,5 kilometro, ez? 4,5. Ez da gutxi, Ez da brometako. A ber, etorria nuntza, Irune, direkto Irunekin. Baiet, a ber, jartzen daunien direkto galderatzuk. Irune, zer maus bat bani? Oso ongi. Nola egin zan konzertu, Lokura maxima. Zinakazun, a ber, bakit, dala oso, gaudela 80.000 persona, behiez zinakazun, esperantza txiki bet, fateko ala kasita bat bani? Bai. Ai! Pasatu zan, no ez? Ez. Dios, zeu nahi zen bezan, Kasiten. Jamanen ikurriña. Bale, oso ongi. Klasiko egia da, txitxo da gehiago, Nafarruko... banderolana. Nei ikurriñek ez eta asko representatzen. Ni egia esan neiz, Nafarruko bandera eta ikurriña bilen aldekue. A ber, ikurriñek egin dau, funzio begarrien eta hori dena. Euskaldunek lotzen batigu, balio dugu. Neikoe da, betako, Erkideoko bandera. Bueno, eskerrik asko Irune. Zuei, animo. Baiga, egurra direktu hai. Rautx! Makin bigarna, espero binuen, Mikel Perez. Bueno, Makin ordue. Korriken, zema demora izengoa? 2 minuto? Minuto terdi, atia berkotio, kilometroko, 21 segundo. Atia dezazke, Atia dezazke, A ber. Atia dezazke, Ikar. Atia dezazke. Estu joan bia. Nik uste Makin moldatu gala behiuel leisterka. Zulen guzu zali ezaden, joku behiotea de politia da, triatlon batien, Hombre, emozio joan daiela, aritzeke iraztea, kriston ilusio gengo zuten egin esan. Ara, Mikel Perez, Mikel Perez heldua, enkajatuik. Imagenak onak, oso onak, oso ongi imagenetan. Haupa, Mikel! Nik ustet, eta bai niz hasi berola kritika, nik ustet, Mikelek beste batek baino gehiago, indole jeika. Oso zile da, 20 segundo atiatzea bakarrik. Ba, izen daiteke. Iguala gutxi 2 minuto eta piko atiatzen menzitzen. Bueno, dana, urren gurtiako dori landu berkoa. Ez da hit be fallo izen da, no antolakuntzati esan do bien baino gehiago inbertzela. Hori seguro antolakuntzana. Badue, Mikel Badue, Mikel Debe, jaupa. Animo. Bueno, 3 pasatu azkigu. Ara. Soiuze motuek. Aritz. Ez da. Bostia, 4:50, ez da egun handiteko ritmoa. Ez, bueno, a ber. Ikuskoa. Eta... Makin estutzen faten da nien, azeleratuko hau nik uste, Grabazabiela, autobiako aldapoi. Ze gorra da, leisterien ikeko kapaz da. Bakizu, nifan zen urtien da. Lau hanketan kasi. Behin, joan etorrien, mendiko joan etorrien, Oso ongi, Bueno, oso ongi ez dakit, baina aurreko egunien poteituen joteko eta... Hortan, prestatu zinen handako, oso ongi. Itxuren, bueno, oso ongi ez, akatunen. Enengon oso segura akatu bertzinen. Dignide askokin denen, aurten de, kuidau, susmue... Komentatzen da... Karreran bat igual inkuetena, hemen dugu txira. Triku igual, behizia. Triko imezo? Triku motza igual inkueten susmuaki. Peio eta Jon Erdozia, bai. Peio ez tebi esan, peio beti, kumplitzen. Peio ixixiek beti... Laugerna eta boserna izango liekena, ez? Eustez, peio korriken dala lautati hobena, Bai, igual perezia rapatzeko moguen. Kanbio rapido indau gaina, Jon Erdozia da zebizikoe, jasauz! Ze bizkerra.
Gari betien egin zituen, eskultura grieguek eta, Ara. Zeus! Hau urte batzuk zen minezon, bizikletan hiltzen zanien. Zartu hau, Aizkor hartu eta... Zeus! Zirgo, jo gimnasio notxetx. Jasaus, hau zeda matxin, I boxea faten dio uste ez jendu hau. Plus 18, por favor. Jasaus! Honi kamisetik ezin dakio jendu zo. Ez. Saten zebin, guai ibiltzen da crossfiten, gari betien arbizko poligrolokien ibiltzen zanien, omen zazkan Andre Guziek eratuik. Andre Guziek parke utzi, eta matxinekin klaseta. Hau, bestia. Narreba oso kontentu zan. Libido itzotzeko omen da matxin, don gauziko benetarikoa. Libidoan kontra omen da matxin, jasaus matxin. Hau, erdozia, ez? Bueno, aldapaitzo da, autobiako ez tebu ikusi. Guai ezkerreta, aratx. Aritz, bueno, erdozia ez da, oi arbide, barkatu. Erdozia bigerna. Ze fisiko etxagal. Nik fallo bezala sagoneke txuriantza dola, Txitx, fallo bezala, ez du txuriantza? Bueno, haude ez da hasi baino. Hasi berri, temporada hasi berri bai. Eizari Fortnitea direktu dizu. Jasa, uste fisikoa. Nei den bezala, Tiranti jardeiezke, bai. Fisikoarekin komenia, ez. Tirantiek alpalko, fisikoarekin. Ni fisikoarekin ningonen patxipu bezala. Minuto 30 juergan kamisetipe, toma por culo, Ama biterditeko, San Ferminetan. Dudipe, beitan egu, ben. Bade, komentaioak, zein da, Txata dakau, aktibo. Ara, etxefo, zona, etxefo beti dor. Ni esperen etxefo bat. Zeinek? Mikel Oiarbide aitea, ez? Aritzen aitea. Hau, semia lehenengo edaka, ez toke jatzeko Mikel, Zati, Urko kidatzea! Urko do oso presente redetan, Omen daka... Estia, tia bezakiten Tinder ez daka uste, Daka Instagram eta ez, badude. Hori ez jarri nahuen, Ni uste dakale Instagram eta hori. Ez, bagarri Instagram uste. Ez. Tinderazue da gorrazu. Tinderazue... Ara, zein da, hau? Hau ritmonien, Hau ritmonien, Ni ez da izin daun behi, hau ez taritz, ez? Hau jon da, hau ritmonien due. Uste zagir ritmo hau nahi. Zankada honakin due. Adidas berriekin, Hankakongi jasotzen. Venga, jon, egurre. Espliketu ginen fantzen urtien, Aritz da? Hostia, ez da gezkifaten irazien biau, Ez da bate gezkifaten. Aritz lehenengu eta idazteko pintakin. Bai, laut erdi eta inko zituen pariat, Inko zituen pariat. Guaino faten die mendik, horiak asos baratan zeta sortzen, Bai. Guai, autobia azpitik heldu eta agertuko Aritzu birianta etxean ikustet. Eta hortik? Hortik, gero kanpina, eskola ikastola, lehen eskola zana, bai eskola ikastola eta bai buelta handik. Bai. Ongi du, ez du ezki, aldapa gaina eta minuto eta matxinek ate horkotxo 20 segundo kilometroko. Asko da, Asko da hori, lan asko da. Ez, Perez ez dut uste, Perez... bizikletan asko galdu hau, Aurpeiz degezki joaten omen zan. Bueno, zenba pasatu etxitx, bost! Oinatz zeldua! Seiger nahi zengo hau, behi ez? Hau Seiger Aritz, Mikel Perez, Matxin, Jon, eta Bosger Oñatz. Ez. Peio, bai. Hau Seigerna, Oñatz, Seigerna, Oñatz, hemen dakago anilla, enaitz. Bueno, kontentu Oñatzen lanakin? Asko, anima, Ikus jau irazteko ez tola enaitz, baina, bueno, emaitz ez da txarra lehenengo urti izenik, 6. postuen, hori izaten da diploma olimpiko, lehenengo 6eko 8eko zedia. Zenba dira diploma olimpiko? 8? Venga, esan jozu hau, Oñatz. Oñatz, anima, zabezi Oñatz, Venga, hurra. Bueno, lehen Seiger natxitx. Izai, bale. Ongi, Izai. Txokon. Izai da asko bilo omen da, esan zuten polikirolde girata baten zale jeika,
bizikletan... Begarien da bizikletan konpetitzen. Hori da, bizikletan txikitetik ibila, eta aparte, hain beriek ez dazkan kirolak, lantzen da, bizikleta eta korrik edien bezala. Orduen, kompleto. Bestaldiaka, Euskalduik, ez da bik esin. Nora bide galdi, Hau da izai, arlo askotan nabarmendutako mutiko, musikari bezala da, Musikari bezala, bai. Kasas baratasetan doia, txetx. Behetxien do. Zein da, hau? Zein da? Patxipo? Ez da patxipo hori, bai? Iñaki izan, ez? Iñaki kamisetipe, harritzen dut. Harritzen dut. Iñaki kamisetipe, nola ez da jomerba kamisetipe fiziko horrekin, kara behiatz. Aritz, beixe. Hau aritz, Ikar? Bai. Lehenengo postu ez dut uste jendu erdagunik, A ber. Ile makinen imagena eman aldugu bien ikusteko zetarte don. Bai. Ta gero, nik... Hor bordatik eta? Bordatik eta jo buelta. Ikusi? Guai heldua? Guai ikau beraka? Eta buelta ia hemendik, harineratik, txitxon pixutik eta buelta. Bai, guai gero eskoleta du ezia. Eskoleta eta handi buelta eta hemendia benta. Patxipu jota do! Kalambre, festa. Patxipu flojo. Bai, zein zen patxipu bestien zu. Fanzan eskatuakin entrenatzea. Eta laguetien, ni xapateron kapikin musia galdu berri. Eta pasatu zain xapaterotik, igual Laura zu. Toda hostia, esan zen batiaz bez, Laura. Eta neskatu atzien utzita 30 segundu atzero zu. Relazio estabiliatien hori oso mingarri euritzakit. Bueno, igual zakabini itzein da, ez? Bai. Osa, entrenamendu da 8 kilometroko eta gero plazati pasatu berzanien, neskatu y deskolgatu. Osa, a ver, patxe. Hostia. Hostiatzuk ez gara oso romantiko ebe hori, hola, plaza erdien. Pixka zakarra, bai. Ez aiten guztetu, dait. Bueno. Hau, aritz. Ez? Ez. Makin izangoa. Ez? Hau nun da? Hau beraka. Aritz da, hau. Ez? Ez? Aritz da? Aritz da, bai. Aritz. Lehenengo ja bertan dakau. Ja, Larrainetan do. Larrainetako soziedien, ja. Bai, guai, hemen digizten eskoleta uste. Aritz, azken txampa. Eta formato berriakin iker, aldaketak plazan egin da politia, Politia, bai, men... Jendia muitzen aldea dio beste ikustea gehiago, be. Giro politia. Ari da hor, zapatilla aldaketa ikien. Dida zortzigerna? Izen leike. Azken hilatien gutxi seiz zain duanan emaitzi zen daiteke? Bueno, ez da. Tabernan taba, ja. Lehiotikan ikustea segun bertan zeikus ginen. puntu, batzen dago ongi zeintzia da disfrutetzea. Zaten zen whiskilla izotzak. Datu bezala, Ez, whiskita Coca-Cola. Whiskilla izotz batekin, ez agua txirrietzeko. Bai, tio. Ara dira, jaseu zaude. Oso ongi, dira, lan hona egin, Ez da lantxarra, Bate lantxarra. Ez da lantxarra, Hostia. 32 urte... Bueno, batetik beste ibilie... 33 urte bete joia. Eta lan hona, eta gaztiekin konpetitzen nahi da, ez da txarra. Ni kontentu biharrekin, aratx. Ez da iduritzen lan txarra. Pasatzeko hemen daia, Hemen di pasatzeko edaritzea. Zaikar? Aritzen da, plaza. Ritmo honien gaina. Así que... Besku daka, garaipena. Badu eskoleta bidien ja. Eba pelukeiti pasatua, ni eba gaztetan asko baten nintzen eba txitx. Ni sekulei. Gero ja, sartu zien... Marrokilek eta... Marrokilek merkatura eta hautxue merkatua. Hautxue. Daziak eta marrokiek hautxue merkatua. Bueno, Iñakik, Iñakik azkeni emate duzu baloren. Bai, kriston klientela daka. Iñaki adibidez baka zerbitzu ona gina. Zerbitzu ona... Kontatze uzkizu historia ere askotan. Bai, osea. Eta ite esate zuen, izela entiatu asko ze pasatuan herrien, nizela hilatiat kanpuen. Hartzen duzu aldia, egunerok.
Ara, bertan do matxina, Ez da, Matxina, bai, denbora hartuko zebien, ez da harrapatu behar nik uste, baina oso gertu, Ara motuen, usori legal alda, motokroseko, ez da matrikulik, ez da justetan. Ziztu izien zuen matxin, Songi matxin. Aixeia. No, txitxo, gozaldu beno, tia, gaia goziat, aiunazoa del Baraurik, bai, barau. Eta komentatzeko eta jadek, kostatzen. Zer gozaldezu, txitx? Ni kafesnian madalenekin. Osea, grasak eta azukrea tope, ez? Koipi eta koponek. Eta jo piztinen sufritzea, tripitek y el kopon. Gentzat hemen ziak. Andri esperantzan gentzak? Ai, ez to, matxin, ez to irazteko, Hau txixamarre, gixten. Geixo man berko loke irazteko. Aritz lehenbizikoe, eta minutu atea matxin. Eta irugerna zein zuen? Perez, Mikel Perez, Mikel Perez aiatu justo xamar honuntza. Mikel Perez bizikletan denboa pixka galdu hau. Eta pello lauerna. Ara, nundi du, Ai, bala, hostia, itzetzen dugu beste bideo. Kantera? Bueno, kantera bierrien bado... Ara, bertan daka! Bertan daka, cuidao! Cuidao! Bertan daka, hartu da portan liendo, Ez tie, 60 metro bat abestetik. Esprinei onbia, esanik. Jota do, Aritz. Jota do. Hemo harrapatu, txabal. Harrapatin berdo, txabal. Bertan daka. Ara matxin atzetik, ze politia don. Irugerna pasatua, Pello? Pello, Perezi pasatu do. Mikel Perezi. Mikel Perezekin nik esperantza hundien azkan, behi Jesus muedakau, bation batek Mikel Pereze baino piztina gutxi bin dauna. Aizu, guai hartu atetzen zion deni 2 minuto eta teatxo 2 segundo bakarrik. Gutxi xo, beste... Ara, zein da hau? Zein da, laugerna? Ez, hau, laugerna... Eta irugerna? Ez, matxin bigerna. No jodas. No jodas, osea, ara, Pello! Ez! Horia matxin, eta... Hau da matxin, bai. Hau da matxin bigerna. Zeinek aurriatu do? Bai, Hemen don asketa de puta madre. Lehenengoai pasatu berdo bioaz? Lehenengoak iraz biau? Bueno. A ver, Aimar, nola do gauze? Torri. Venga. Ara, oda lehenengoa. Matxin bigarna duenetako. Ara. Hor zein de? Oi arbide dau. Nino aldu botxabal. Aritz ez du lehenengoa, aurreti bestia daka, Aritz lehenengoa du, Ta aurreti zein daka ba? Aurreti do leisterrien bat. Aurreti daka bat leisterrien, ez? Honek. Bestia leisterrien aurrien, nik usten dut hor tipuat. Hori zain Jon? Ara, zein da hau? Hau Mikel Perez. Aimar gerente, a ber zaten dau. Aimar, nola du gauze? Michael Perez lehenengoe! Ezin da izen egile! Biziko remontada! Hori de! Korriken ze mando, lauerneti lehenengoa! Zasto, keia! Mikel Perez lehenengoe! Hori de, ni Mikel egari poste naiz, Mikel Perez lehenengoe! Kriston buelta ino mendau. Jauza, ustep karrerazue! Ze karrerazue! Zen barrena sartua Mikel? Irugerna, ez? Matxinita eta bileiraz do? Jasaus, Mikel! Ara! Marina, edarra, Marina! Nela guzina politika. Osongi, Marina, aurre irui berri guala urtetan. Animo! Ta ze buelta. Bueno, buelta, ez da esanik ezkizoni, ez? Ongi la Earra, Mikel, bertan jomia, Mikel. Ez? 1.20. Peix lehena, aiatu irugerna eta... Ze buelta, Mikel. Ongi, bai. Ze buelta. Earra, Mikel. Bejonde jala. Bez? Eta buen dios, barkatxe. Txitxo da indignetuta, baina... Ez. Vale. No apenatik, aritzek ez dela gira zuertzen.
Txitxo triste lehen guzu bangatik, Txitx? Bai, pena eman dute, esan bai, bueno. Bai, Mikel Perez! Zorionak pexide, bai, Haupa, Mikel, Dios! Ni pozteniz Mikel engatik, Sorpaso ona, bai. Ni pozteniz Mikel engatik, Ia? Zuri jo, erra. Haupa, Mikel! Erra! Hemen da. Erra, Mikel, ara kuadrigakoaki. Erra, Mikel! Erra! Hora, Zurkillo! Ze vuelta! Ezin dautxi! Erroria, Ostia! Tomaixek. Hola, Mikel! Ostia, zona, chaval! Ze vuelta! Zoriona, Mikel! Ze vuelta! Zen bat ati haitu? Opa, Aritz! Ara, Aritz Biberna! Ongi, Aritz! Gutxi atia do, Ongi, Aritz, lan ona! Ostia, jota, Oso politia beizde, oso politia, Oso politia beizde! Ara, esku eman bedo bat abestiai, Ara, Matxin dei! Arra, Matxin! Ze politia! Minutu atien dena! Oso parekatu, Minutu atien dena! Ederra! Ze estu, txabar! Oso estu, Zeila inpolitia atiatzea. Oso zeila. Inpolitia atiatzea. Uste derra. Ni nago Mikelekin, abixetzen dut, Ni bai. Ni Mikelekin. Ni utxakin arki. Bueno, txitzen berko dago, bai, bestela... Bai, a ber. Hor da azkau, lehiak idiek, Aritz, barra. Normala da bezala. Ta ze giro politia, jendi bado, Iker. Kriston ikuskizun, Mikel! Garra, esan birra dakat, bizikletakin fanintzela guala hilatiatola basoa, eta bueltan, San Adrien di bueltan, Mikelekin elkartu, Mikel Isterrien. Eta esan, Mikel, zen bat baten zale Isterrien, ritmo honien zuen, Laura. Laura Listerrien, eta horri ikusi hau bai. Horri ikusi hau bai, handia. Fango zan behi ileik eta bizikleta inbe, hori da beste asuntua dala. Hantzan Listerrien behi... Esan duguzut, ileik eta bizikleta ondoren... Ostia. Peio omen da. Behi, Laura ibiltzeko Txitx basuen mamiakillo astokei bete. Bai, dudip, Astokei bete mamiakillo. Ematen da motik honek. Kuadrilla de... Kuadrilla hor daka, zoriontzen, politia da, Atia dela, zen magerna atia da korrike, 3 hor lau. 3 gerna. Eta jo pasatu ditu. Biek. Sartua, lehenengo sartua korriken Aritz. Minuto pasatxua... Matxin. 3 gerna, Mikel. Bai, Peio helda. 4 gerna. 4 gerna. Garra, Peio! Podiumetika. Ongi, Peio! Ona, Peio! Ona, dei lana, Ze politia karrera. Beti ezin da irazi ez dara ez, batzuten batzuk eta bestiatzuten bestiatzuk. Mikel ja kuadriakin. Kuadrioi eskaini do, Txitxo? Eskaintza kuadriai, ez? Bai, Zurkillo horri berri. Ez da gau notizia hundik taldekako lasterketan, Gelitxo pixkat. Elementu oso hundik, ez. Bigarren planuen, eske nola fandan individuala da. Erra fanda. Hau bosgerna izango litzeka, ez? Oinatza? Lehen sigerna sartua da. Ez? Jon Erdozia. Oso gion. Lan edarra, Jon. Lan ona, Jon Erdozia. Lehenengo bosta barnen dazkau, eta denbora oso gutxiko difentzia. Oso gutxi, dena puño atien, zo? Lander, zenbaten egin debia. Kinieletan bat 21, esaten... Bat 17, Bat 17? Ba, espero baino, Jendiek esaten zen bat 21, bat 20. Hostia, eske... Oso denbora honak, Eta emozioa, Ez teo ikusi igual, kamarak ez da grabatu sorpasu, igual. Hori ez teo ez gau hartu. Mikel Perezen sorpasotaz ez gantiatu asko. Direktoen ez gero esan dugu, Behin ederra izango zan, nola pasatu hon lehena makini. Eta gero haritzi. Nide pixkat egia esan, Mikel Perez bigarren planoten utzitan akan. Esan diau, garaipena zola haritz eta makinen artean, ez? Ja, bildurre ginakan makinek, bildurre o susmue, makinek pasatuko zon haritzi eta garaipena betako izango zan. Eta lako atien, peixa gertua. Bizikletan deia denbora de xente galduta Mikelek eta uste ginuen goiti bera heldu zala pixkat. Hori ba.
Pentsa ginuen, arrak alaundina atia zezakela piztinen, ez? Bai. Bueno, Kriline guai begarin egin joguk entreviste, guai Kriline igualin berko protagoniste entreviste, oza. Mikel Perezin berko doz. Ie. Krilin! Krilin! Ez da Krilin. Oian, gaixo. Ingo jau bertxotan oso, oian. Bertxotan ingo jau. Aiur, zu? Aiur? Beko lagazte. Ia primer plano bat hemen aiurri, Jan. Primer plano bat aiurri hemen. Futbolia postu ez, ze postu jogatzen zu? Bait. Aite bakizela zentrala, ez? Buruz ematen zon pilat, odeia. Segadora. Bai. Baizu zakala kristo nivela. Zibilo erza, delantero, extremo, zentral? Ni zentral. Zentral, aite bezala. Arbizu etxarri? Etxarri. Ai, arrautxeko harrapatzen baduzu bie. Lehen osaba hor zailen, ikus dut. Joni. Ikus dut. Bueno, ikusko zu gero. Dida pasatua, Oso ongi. Dida behi kritikatzi dago, baina lan oso nahian, Lan oso ona. Lan oso ona, baizu ze astokia hiltzen nio ide, deportiza profesionalak zu, asko. Jode. Bi aizko laiek, beste... Oinatz, Marimona grabatzen, no? Zein hau? Oinatz. Carreño. 6. postuan heldua. Esan dut aixi, Jakabuko mine, tio. Partaidiekin entrevistan bat egin zezaken, galdetu dut. Oinatz 6. bai. Arturo semian gatik galdezka, Arturo arro, ez? Esango ginuke semian gatik, Hainen ba, zure bezi, tío. Ni postado, tío. Enaitzen hitzak anaiari alik eta indar gehienak ematen. Jende asko, Kline entrevista famia, Bai, hori izan asmue. Kline gehiago entrevistita perezi, Partaidei entrevistetu... Bueno, nezine moztu joan. Ara, Mikeli, venga. Bueno, lehenengo tamin zorionak. Bex, triatloneko 7. edizioan txapeldune. Emozioekin bukaera arte, ez, oze? Ez? Kontatu pixka da nola izan den esperientzia. Borra, aztigo soporte. Espero zinen buelta ematea, haiatu zanien hemen bizikletan kanbioen korrik hastien hor. Bakin ikustuten inkampo zelen bai. Eta gero, launek nazkan hor denbora kantatzen, eta hoikin. Eta animetzen, ez? Trabajo en equipo, hau ZTR-ek irazau, ez da, hau bakarrik batek irazau. Hori ikusi gaude bai, ez? Llega da meta de bai simbolikoa, ez? Gaur Jimen urte hurrena, Sigerna urte hurrena, así que... Hori da. Biarrendako da bai. Hori da, oso politio, oso gozte politio. Bueno, Pex, zorionak, eta hoi rekuperatzea. Oso ongi. A ber, beste batak haun hemendik debe elkarrizketa ikeko. A ber, hemendik jo merko die. Nun, ja, goza. A ver, espero dia auspue berreskuretu izena, ez? Hitzeteko gutxinez biare. Ta, zer moduz, Aritz, oso ongi, jendie oso harritu ikutzi dozu gaurko ekitaldiakin. Zer kontatzezu? Ongi ez, gero ja korriken ja nahitua gastatu dela asko bizikletan, eta baseazkit ja bolak itotzen da jatzinen gehiago. Behi, bueno, oso gorra, ez? Gorra behi politxe. Bai, hor pasatu denien kanposantoko aldapan, saietu nahi zeitzen pixka de, zinen. Engantzatu berko zion, sokatekin engantzatu, Ja, kontatzia. Bai. Bueno, kontentu, ez? Lehenengo edizio, behi, espero azkena ez izatea. Ez, elden urtien nobetzea. Hori dek, osongi, zorionak. Bai, a ber, jo debe hemen dakau, ez lehen guzue. Zer kontatzezu, a ber, zer moduz esperientzia? Bueno, hileken nahi zakatu, atian izta bizikleta guzie, hilda behi ingerripe. Ausposta bat initzen ongi behi hankak, bat initzen lasei bezala, behi ezin hon eman gehiago hankeki. Esperientzia, espero zinora baino gorro? Bai, gehien bat horregati, atia utxetati eta mekago indio esaten duzu, ostia, no ingerripeta. Joan gazuen iztabakin dabe entrevisten eta ez dela espero, Ileikean ainongi egitea. Nik ileike indet erdile oinez, Bueno, bai ez. Nengon hilda.
bueno, guztua. Ongi, kontentu ez? Bai. Urrengo urtean beixe? Bai, beixe, eta entrenatzen dion pixka gehiago. Hori da, kaso ongi. Nimo. Bueno, eta ber, aneiek, bilek, etorri bilek onotz. Etorri, peio. A ber, aurten ze, beste familibetek egin duzu pixka sorpaso esan daiteke? Ez? Txikubi eskela hauziak aurkitu. Aurten izan da estrategikoa. Gu beretzen diau, nioinat, espera al futuro, ez? Orduen, zakarra da jaike beti norrek irez beda, orduen guai urren gurtian norrek irez beda. Incertidumbri ez, horrarazi. Hori da. Nire joku pixkat eman, gauza ez. Gu jolasten guteko, gu jolasten diau kreatu manaz proiektu handako, orduen. Beie, ez dakit jendiek guartukoan, beie, nik perzibitzen dut hemen, denien burruken garaipenangati, bata bestiakin piketu bezala, eta aurten ez tebela burruketu garaipenangati, ez, kolereu hemen da, oixe, oze. Iberkoa ekipa, iberkoa piñazo, iberkoa. Tampoco. Gero etxinatzuko diostillo. Gizok, behi zuen aldetik, karo, zuek nola nabaitu zuen aurten? Izen dala, zuen aldetik denbora txarra indezuela, o kompetidoriek indebila hobiek? Zer zertan kabronek hau txiku eskela hauziek, peix banekin ibil bezala txukun behi, ostia, ekin dariek eson karreran indari paperona, eta espero biziketan ja, aritze eta joan aurretik eureitzie, peix debei, peix banekin atea ezala notxetati behi hauik ez nekien, eta ostia, izan da pixkete hau txikuna zuela hauziek. Eta zu aldetik, ze? Gezki indezu, o indezu ongi eta bestiko bi? Ba, bestiko da, ez? Bai, ez ziren espero ekia inongi? Espero ekia inongi, ez? Beste nik unien ja entrenatzen pizena esan, kagun dio, ikeman dugu gurbe dela, hostia. Esan daiteke jetxizula pixkat guardia eta urrengo urteagoen bezula hartu serio eta presatu bezala gehiago? Esan daiteke. Eta esaten diau eguela behi, azkeneko biazetan ez diagoiken dio. Izen diagun volbere, hori. Eta ez da diguartu zarien, behi, averia de xente de behi. Mikeo de beheria, Xapi Maulek adenilla hautsi, de behi averian bat, bizikletakin. Teatro porra zueti azkar sorpresa ez du. Da bastante kapritxosue, ez? Urrengo urtean pasatu erko gai behira behixe pasatzeko filtro eta jendi ez apuntatzeko. Ongi gaude igerilekuen, momentuz. Bai. Vale. Bueno, bagutiek. Ongi ziok, bai, ega. Ie, bate bat gehiago bakaune mendik. Estratatu egie. Bai, bai. Hau nor da, heldu di azkenekuek. Dida! Dida da Iñaki. Lan hona mutileak zuak da bai. Gaude direktu enia, Jon? Vale. Bueno, Didak azkenia oso ongi, Akatu hau dignidade askokin. Askokin? Hostia, aiz esprine bat zu? Hostia, Dida debido nahi daun bezala, chaval. Me cago en Dios. Zastokei ezu. Flipas. Klabi da kuadraditu ikasten dinen jartzen Formula 1 bezala, tío. Jon beren linien, zoin oso fuerte jartzen dira. Jendea deskolokatu. Zaida hitzetia. Empestan! Eta zu dira? Justoa. Zoztu nahiz utxetan eta... Bueno, ez nahiz ipolitxe. Ode, errepikatzen urren urtean gaixez. Animetu jendiela, oskian, kopa, bai. Hostia. Pasotik bueltak. Eta gaztiek atope, ibildia. Gaztiek edo patu ez. Jauen dios. Baizu bien nola geldituan, no ez? Endiatu zarie? Pexek irazdau. Ara? Irazdau pexek. Baten zan aritz aurretik, korriken, eta korriken hankeak esan dago aritzek sentitu jula jaztola seitzen, eta pexek atzetik kanpo santu parien harrapatu do, aurriatu do, eta aiatu diegasi, hori, 20 segundoko difentziekin. 3 eta 4, irugerna uste dizen dala Makin, eta laugerna uste Peio. Jon, hori da, uste behietz. El no seguro, merko de konfirmetu posizioi, uste dola izen dala. Ez, Pexaritz, Makin, Peio, Jon, Erdozia. Vale. Lehen guzu putoik bizikletan segurra daka bien. Bai. Oizio, Pirpi, a ver, torri. A ver, Pirpi, zer moduz, esperientzia? Zer sensazio? Nekatuta, sobre todo. Oso negatuik? Ze parte izan da nik zu uste gorren azuteko? Igeri, bizikleta o gorrike? Uste darri dola, ez? Ez dakit. Kristina, adiaren Kristina, panit lasei.
Eta... Dosifikatu nahi igual. Bai, hostia, yo nakan desventaja gehiagin. Bizikleta saiatu nahi ratu guzien bestutzen, bida nakan ratu guzien abista, bida ratu guzien abista, eta... Bueno, kontentu. Bai, kontentu. Osea, zika kexatu. Oso ongi, kandel birpi. Egaraz! Hau ez grabatzea. Sufrimendu hori, hau ez grabatzea. Vale, listo. Bueno, Krelin, lanak egin da, aixik esaten dagoia nahiko egin daula. Hoxe aratzaiatua, zein faltazki orduen? Zer? Bueno, gutxi faltako di, jaiatzeko. Bai, etxugunak, bueno, asier entrevista egiten izan bitertien, sartu dienak izen die, oinatz, eta patxipu ez, nik uste Pirpi ez da sartu ez? Bai, Pirpi aspaldi. Sartu a Pirpi? Bai. Ez dut ikusi, tio. Pirpi aspaldi. Bai. Ero, oinatz, dida, aratz, eta patxipu da, bai. Patxipu da, bai. Patxipu batzin dugu batia lehenengo, hola tomat, hola? Patxipu... Bale, zema sartu dira, ikeria galdut kontua, ni uste behatzi hola sartuko liegla. Hombre, emezortziak dira, egia da Xabi abandonataula. Izaide behi sartua. Izaide behi sartua, asko sartu dira. Faltako dira. Joanes retietu egin da? Lauz pavos faltako dira, Arretxe. Arretxe, etorri pixkat. Adrián faltakoa. Artificial, etorri, la hostia, Arretxe, etorri, galdera pariat, artificialataz. Arretxe eskapo, la hostia, artificialan kama, galdera, etorri. Eta... Neiko muzin egin nahi dugu taldekak guai, Bai, guai jarko ga, guai hau bakatzen danetik, ez? Guai pixkatzen gratuko ga. Guai jarko ga, bai. Lehenengo Iban hasi omen da listerka, ez? Iban, bai. Eta Bigerna... Bigerna ez dakitatea da. Alain, Lizarraga tarra? Be hori izan lehenengo, ez? Lehenengo grupua. Hori izan lehenengo grupua. Bueno, Lande! Oso ongi, mo! Oso ongi. Adrián, kriston futbolista. Persona ona, futbolista. Persona obie. Behi, Adrián bezalakoatek. Zein falta orduen, Sarabe? Amabos... Eleireta. Marina. Txitx. Adrián bezalakoatek 15 minuto galtzeko, ze leisterrak inberko juen besti. Atia kontu, bai. Ze bil berko duen bestiek? Ba, egan inde, bestiek. Bildurgarri. Ni neiko nekena da, klasifikazio hartu eta irakurtzeo bai. Zuak izu, buruz, klasifikazio, Lehenengo, Miguel Pérez. Podiume bakigu, ez? Miguel Pérez, Aritz. Magin ez da sartu leheno? Aritz leheno. Aritz eta Magin podiume. Laugerna pello sartu usted. Gero Jon. Pello. Gero Jon, aizkolaia. Gero Oñatz. Nik uste sartu ala. Onda etzen ondoren nik uste tordiela Dida... Ez Dida... Jandu bo. Igual Pirpi, gero. Pirpi leheno, bai. Oñatzen ondoren Pirpi. Gero... Izai igual, Izai de bai ondoren. Izai. Dida zein egin sartu, Patxipukin. Bai, justo segunda leheno. Patxipu ni eniz bate kritika salia, baina egile da Didan ritmoa besti altzala, Eta meta rapatzeko modu ede oso ezberdina, Bai, bueno. Kriston zankadakin sartua, ara Bino. Bino, aize gust? Bino foto atiatzen. Ibrahimovic, lo. Osaba Bino? Osaba Bino? Osaba Bino, nun katalogatuko zinun? Hipile, osea, hipsterra o utzila? Utzila. Eske, normalen hipsterrak egin debina da, bizerran azpikaldi eta pixkarre tokatu. Baina Bino, utzita ez pixkarra, ez? Oso utzita Bino. Mutiko ma juega, Jendo nada. Zetxitx. Hola, hemen gaude, azkeneko espiao, irugerna, oza, irukotiei seinale pasatzen dugu bien. Ni... Bai, eman dut pena egia esan, bai. Ni edeiz taldekako kompetizioan kontrakoe, behi luze jena idakit, ja. Luze? Karo, baruino,
Ez ayuno intermitentian gatik, da ez, Jatia zinakan. Botet kafiat, leisterraldi txiki bat, eta nuntzat hor naiz, ez tegan ez. Aguakate pixkan bat, modan dola krelin ekarri. Ez. Bazkaltzea fango bat, afuera. Ja, lakuntza. Zeitzen zuen lakuntza zoi? Batzu bai? Beia lakuntza o lakuntza? Nola ditzen zuen, lakuntza o lakuntza? Lakuntza, bai! Eskez bai jaide, bai. Artista, zu, odei oso artista. Lakuntza hiri arte, igual? Hiri arte, arrautzekoan guzea du, ez? Arrautzekoa osaba, ez? Jon? Jon da puri. Ni purikin ibiltzen nintzen futbolia. Ni... aldin beti niguel kompetentzia eta nahi zen ginen, Ure lateral derecho natu ezan. Batzen za? Lateral derecho puri. Eta nide txitx, batzuten zentral. Oso polivalentia zinen, zo. Bai, oiteko etoki guztiten, behi ongi, esaten ongi... Hori da, ez bazinen postu betien finketzen zan, zinelako txarra denetan, nik uste. Eta jo lateralak, eta ez gaitzen inoiz oso... Zu gutxinez extremo. Extremo, Magia pixka gehiago. Behin txitxoi. Iruña faginen futbolia, o Bastania, o ez da inoa zan, eta beste entrenoriek esan zen. Ese chico... El 7... Lleva la pelota pegada como Messi. Egillo ez? Egile. Sanzo bien, Pero dena esan hona ikerrena, Behi gure bazakan. Iruñako entrenadori begiz jotanak anera bat. Partido hona intzian, eta... Oian, aspertzen aiza, ez? El copón. Mendaka oian, jefia. Zabizen dagaz oian? Palomero. Aite, parapa, oso laune guria. Nola hitzen daizu aitai? Oso majue. Astrologo eta eskaladoria. Oso majue, parapa. Eta naroa behi, naroa... Etxarriko Andre Majena igual. Naroa. Oso maja. Ze ongi, Marina! Ze lanona, Marina! Jo, Lenguzu politika, Ze partidotakue? Txiste puto itez no patrataina, Hostia, Txistes de Ja, vale. Beti, tio, hitz jokuek eta zurek, dio. Ze ongi, Marina, oso lanona. Jota, lan gorra, Jende asko jota jatua, Ara, bestaldien Lutxo. Bestaldien Lutxo bizikletan triatzea. Bigerna. Zein da? Leire Estarria, zelan ona. Zongi, Leire! Opa, Leire! Zelan politxe. Osona. Leire leisterrekin daunakin eta Marina ale aurretik, Marina polivalentio. Leire helduak igu, belauneko lesio larri beteti, batu berkoa hori da. Enakien ikerrenengon. Zabatzen, no? Zertien, ez da iteikeko asmozagame, joan zan... Muletekin ta dena, Muletekin ta nebiltzen, Bai. Muleta euskia zikar, euskara garbilan izenien? Makulua, Makulua! Oso ona, Iker, lehenengoa, Nagan borre, makuluekin ibiltzen, makulua, Ze, bado, giro politia, Oso politia. Jende eta bado, Mikel Perez Kuadriakin. Egune ederra dibe. Mikelek, posten eiz Mikelen gatik. Posten eiz. Nide, behi gehiago postuko nintzen eritzen gati, Bai, familia da, eta bai. Eni Mikelen posten eiz. Eta espero honen gaina, Zeime dagoa. Bai zeinen, etxekoen nintzen porra, txitx. Zuen zinuen? Ez nire egin, triatron porra zen porra. Nire ikia de behi eta inzaiten pasatu. Nintzen xapa, bestien poteuen, ja siga gezki, poteatzen aste hartetan ta. Egin bierrezten gauzak egin. Ina jende zarrakin, xafan, hartzi, jende horrekin. Oi, gazte diek, baina ez da bidea, txitx, ez da bidea. Bueno. Baiatu nintzen poteatzean, xapa, eta atian eni potea, 8 zien. Tan azkan, 8:50. Ze? Vale. Bagetik nintzen dirupeteko triatlon porraz, tio, eta enintzen hasier da diru eskatzen. No, la patxana inzien. Eta esan, eneinkuet urrenguen, ez da tein, enizagertu gehiago xapaterua. Xapan konfianza doa, elde zein ala... Poix! Torri Poix pixkat. Torri Poix. Torri Poix. Jonathan Rodríguez. Jonathan Rodríguez! Bade, zurrumurrube bade, trikutraile prestatzen aiote zanana. Bueno, Apuntetuta gaude? Bazeu, bai. Motza o Luzie? Luzie. Berrogeiko krisile eta bakizu. Luzie. Entrenatzen?
Tope, tope. Odeita bilok, ez? Atietzeko ezari laituet. Ijurko debe heldua. Bai. Ijurkok bajone eman eskioz, espiatu, behi, o ez? Ez. Ai, laguntasune azkabe limitiak. Ez du mamer bajona. Ez. Bueno, sorton, eh? Venga, tíos. Animo, boix. Boix familiakin. Jatorra tipue. Oso gatorra. Oian, etorri. Ikustu dakio, Janio. Orduen aiatu bakarkako guztiek. Ez, araitz falta. Araitz. Zein falta? Faltako, emezortzi dira. Zeinaki. Aiatua, patxipo aiatua. Patxipo aiatua. Gero karreran eskapada behio ez. Bai. Ez, gaur peloton. Vale? Estela arriesgatzea asko, zu. Ninzu bezala lasei. Presio. Aixo dira, zer moduz? Puto culo, tío. Yo songi. Gustoa, zo. Txitxo, ellos entrevistei da, jonga. Zer entrevista tola. Zer sensazio, dida? Nez izoztu txetan, eman duxo gorputzeta. Biderna larguen, hola, pa! Gaitu nahiz, hola! Eta agarrotatuik, eta, bueno, seitu diau gutxinaka eta esnatu ga bizikletan eta katu diau korriken, ez? Ikus duzu, bueno, barkatu txitxo. Lan txukunez, sin más, esan inen, nahiko ongin dezola, osea, ez zinen iguel favorituenen artien, behi, hostia, oso ongi. Fisikamente, alkampo tio zongi, barneti ez, eta, bueno, lan hortien gehiago. Iruitzen dakizu, azken astetan, pixkat gehiago zeintzeko aukera jongo zala? Claro, behietz, azken astetan eta egunio, behia. Guztetzakigu guztua jotia debe, eta, bueno, gutxixo berre, eta... Disfrutetu berkoa la modu guzita. Izer ditugu alkoholan eta zabado ditugu birikek, así que... Eza pribetu ez eztaz, así que... Nik uste, egia esan nik uste eta izalaiten balantza osona, bizi, kirolari eta pertsonalen arteko balantza osona, orduen, arro gaude, arro gaude. Nide oso arro zuetaz eta eskerrik asko antolakuntza, ez? Sei hola dida. Xabi... Gero bazkaltzia, Bai, fango bazkaltzia. Inkorporazio bikaina herrira, karrera, Xabi Herrigoa. Joanes heldua. Zein? Joanes, Mikeo. Eta birui arazo mekanikon bat, Gui, bai Joanes, gui aiatuak igu, retietu inomendala, sei jau sobre, ez? Bai, nik haitxuet, hola, mekanikoki arazo matiri hon bezala. Ez usteko bato... Mikel, zorionak, Torri honuntza, Mikel, etorri. Hime dugu entreviste behiz da, etorri, Mikel! Indio, beste nion itzen beharrekin leizterien harrapatu non. Ingo bertxotan otxeitx. Gaur Mikel Perez irabazlea, besterik etzen espero. Dida juergan gehiegi da bilgero kirolean zero. Ezin da izan triatloi eta leku honaren bezero. Irabazteko jaiki behar da kirolera egunero. Irabazteko jaiki behar da kirolera egunero. Tio. Beti atatzagit azken puntua txarrena, txeitx. Me cago in dio. Ona. Be azken puntua beti txarrena. Boteiako bertsoa. Nei zobie bete lanetan ez azken puntuan. Kaso oinazkeleño, animezu, iabaztetik azuta, obeta leku oinaz animo. Osongi, Erra! Zaldia tope, ikustez un mikrofono eta aurria baten za, Zeus! Poto sekule, Hola, hola. Zeus! Bueno, txitx. Luzi miaki guau, Bueno. Ni hasten izinen bertxota malo. Zenbat bertxo aguantatu juzu dontan eriak txitx, osea... Asko. Baina, bueno. Gustoa, nire. Aberri egunien. Seitzen, uzun da, batzuten, ez? Alnen bezala. Oizeko zortziten, han bersotan guainikan. Hola zinebilia txitx. Ze?
Titi! Lehen guzu Titi, pitezi entrevista beho? Ez que nian no negatiba ire entrevistetak, atia, no? Patrotaino. Kantatu, ja, natzo inuzun bestiat. Inuzun atzo bat, odez? Nola rimetu nien atzo bertxoa? Gaizki. Zei hitz. Eh? Atzo gorrime azkeneko ezin botan duzu. Ez nuz gogoatzen. Bizikleta! Egatzen zan bizikleta. Ostia! Juan Karmazian semia! Alain! Aiga, esto, ez? Alain, torri. Eldo Araitz! Alain Mazia. Bega Araitz! Egunon. Arimo, egurre! Bega, Araitza! Hoy me duzu entrevista. Earki Araitz! La nona! Politia, Bueno, Zaitxitx. Guai, hobena... Ea moztu, Nik uste jongo dila YouTubeen igual bi. Nik usten, ja. Gutxinez taldekakoen lehenen guai espiatu berka dago, ez? Espiatuko dago, ba. A ber, ez aiatuko listo, nik uste, ez? Hori ba, horrengate. 20 minuto behan duixo atea dira. Ja. Lehenen guai minimo, espiatu berkoak illa bia. Bueno. Fanzen urtien izen zan pixkat, hori. Fanzen urtien Euskal Festa ezan, zatin Euskal Festa nengon kanpoen, izen zan listua. Gure izen fase da hartzen soa, makinek eta futbola, eta horrengatik atziatu egin zan. Guala, bi urte behitzen zan Euskal Festan, eta ni biginen serio, xo, ni batzen iz? Guai zozketa inberde hau. Oso. Txerrikumi arkumio zezan? Ni uste da arkumia, ni os nitu moletu, Arkumiat. Txerri. Bega, albalin bezbiatean eria? Así que momentu beteti bestia, zozketa ateakoa. Boletu eiosia zubienak, atento. Joni! Máquina, chaval. Paliza, ez? Terriblea. Bizikletan, eski? Espaldi bilue, Bueno, taldekako lehenengo indegia. Lehenengo egatia die. Zein da motiko? Adrián. Ya da gube. Lizarrako edau. Ez que hile raruek, ez, pixkat. Tiene el pelo tintado. Teñido, se dice. Mal tensillo de nada. Ah, besti da Bambi, vale. Hori, Bambi. Kriston Palize. Txitxo! Ino oso entrevista lehen guzua, hostia. Torri, barna. Bilai, xeri hemen. Bilai. Bat amazazpi emezortzi izan dugu lehenengoa. Harri. Naitz, hemen dazkau, Jon eta Aritz. Inorrek ezen uste favorituen arte inon berzienik eta kriston sorpresa bandebi, Aritzek sobre todo da a punto ze pena. Baina, bueno, ze sensazio, Aritz? Bueno, ongi. Bizikletan gustora, ez? Gero ja sinizenin korrika hormeik ureño esan meko, ez du buketzen. Gero ja hartu nuen ritmo eta tiki, gero ja hor kampus ontuko aldapa beran, harrapatu dut. Asia berritmoa saietu izaitzen beziren, eta gero ja aguantar. Bueno, nahiko indezu, eta zu Jon, zer mausik usta? Bueno, hileiken pensanen abei zeste soizen da lendaziko egune sartu nizena piztina. Emando ez da itegur gehiago ze piztinen eta ero hartu bizikleta eta hankak, hilda. Normala da, azken. Ez da, faten itzen, ez zebientietzen hankak eta hori. Agarrotatuik. Pensanen haike hobena eta okerrena. Behi sorpresa bendez, oso goien agatu ez zebie? Bai. Eske, makinatzen zari. Urrengo urteako hile prestatzen gan pixka eta... Bueno, urrengo urteako igual kanerdiko pariat jarberko di, ez? Lakosak kanbia. Egarra girua. Oso lan hona, mutilek, serio. Terribliek zarien. Oso ongi. Bali magazio beste zerbait esateko, ez? Ba hori. Zorionak, eta urrengo urtean egurre.
Gehiago baino. Hori da. Hori. Beno ba. Hori zaida grabatzen hori? Ez, egatiatzen go. En rigurosa directa. En rigurosa directa. Qué tipo. Vaya setup, tu. Iarra. Nahi, zurrengo urtean zu debei? Venga, eskerrik asko, mutilek. Egurre, ongi pasa gero. Ie, Bleito! Nazula utzi bakarri hemen, Karo, telebisten, ez? Be, YouTubeen. Zein ebili duzu ba? Hello. Ara, beste aneia. Hau, aneia zarea? Olen guzua. Ie, adi, imer diaula. Bai, sorteu ez? Vale. Ie, zozketa imer diau guai. Eta 12 sari banatu bertugu. Zen? Así que, bai. Lehenengo sari izangoa, txerrikumia. Bigerna sarie, hortz kliniken. Espia, ikuske dauz arrera. Markatu. Osongi neskak, haupa. Lehen komentatu edena, Larraitzek ieikain dau. Hori da. Eneritzek bizikleta. Behi leizteren irure gehiagia planteatu ebia. Irurek aiatu diel muga batea eta politia gehiesan. Beha honda izu biela neskak. Esaten nahi ginen bezala hori, zozketa imerde hau, 12 sari banatuko txugu. Lehenengo etxerrikumi izangoa, bigerna etxarri hortz klinikan garbiketat, hirugerna xapan garagardu batzuk, laugerna leku honan ardu batzuk, bosgerna kaxetan poltxat, seigerna beste poltxat kaxetan, zazpigerna Iñaki, suposatzen dut Ie mozketa izango ala. Hori da, zazpigerna, zortzigerna eta behatzigerna Ie mozketa Iñakin, 10gerna Souziu masaje. Hori da, amaia erdozean masaje. Masaje sesioat. 11gerna txosnie kaja. Puti patana, patxin kajan bat. Eta 12gerna txonon txistorrak. Así que, sari paregabiek. Orduan hasiko ba, lehenengo sari jakin. Lehenengo zenbaki jakin. Jon, jende ikusten dago, debei, hau. Vale, oso ongi. Así que... Zenbatetik zenbatia Ez trampik, ez kartonik hemen. Batetik 1000? Batetik 1000. Nik atia berko jut ne boletuek. Vale. Eta gero hartuko txugu ordenien, ez? Atiatzen dira, lehenengo premia, bigerna. Hori da. Orduen, txerrikumien zemakile guai. Bueno, denak atia berdia, ez? Behelena, ez? Uste jarroitxula denak. Denak? Denak batia, bale. Eman, ez unien joan. Bueno. Euskal Tzaindia de belimitiakin erdia, zuei, bueno. Bai, sartuko diau. Vale, oso ongi, triatlon porras. A ver, iain ju. Bera, haupa, numero generatuko jugu, ze ongi. Vale, orduen, txerrikumian sarie, 629. Hortz klinikan garbiketa, 729. Hirugerra xapako garagarduek, 355. Osa, 58, barkatu. Leku honako hartuek, 623. Kaixetako poltsak, 282 eta 307. Iñakiko Ie mozketak, 904, 10 eta 126. Masajie, 289. Patxin kaja 286 eta txonon txistorrak 458. Orduen, saridunek etorri reklamatzia, ez? Eta zorionak saritu guziei. Bai, ona litzeke igual... Nik ez da suerte jurek. Txitx, ona litzeke igual, bazkei herriko edo eta numeroik jarko txugu igual plastikon batie, no? Ez? Kartelen batxua, kartiltxua tola jarri. Apuntetuko txugu, zerrenda ingo diau saritu bena. Osea, direktuen ez daudienak edo behi entiatzeko, eta dena. Plazan jarko diau, eta gero zenbaki azkena, pasa plazatik, eta ikusko zubian. 10 zenbaki ikusko zubian. Ba ez dakit, askoz gehiago... Zein falta die sartzeko, Iker, guainiken?
Bi sartu azkigu, ez? Garazi zeinekin zan, garazi? Hane eskala? Leire eta hane eskalakin. Sartua, ez? Leire? Bai. Leire? Leire zan bakarrik. Leirekin dau? Leirena zan iruko igual, Por grupo, oso ez. Eiziata irazin, orduan? Lander, torri pixkat. Leire estarriaga sartuan antzezan individuala o por grupos? Ta zein do garazi artie dakin eta neskalakin? Ta zein... Abei? Orduen Leirek orduen indau. Individuala. Eta garazi eta anek? Bile bakarri. Ba igual garazi geinko hau ileika, anek bizikleta eta bueltan beizde Leister garazi. Zer dau, asier? Earki, txorixua, earrak. Ara, itxitxo, kruzetik eskolaldia helduan horbait. Nordan ez dakit. Orduen, sartu azkigu, Iban taldekako lehenengo izen da? Ez? Bai. Adrian zan? Ez. Adrian? Lizarraga, zintzizenaka Lizarraga horrek. Hagan egile pixkat, handia. Adrian, esaten dago, enaitzek. Neskak zezien? Neskatu bai. Bigernak? Zagit. Guai jarko jau. Sigue rascando. Bigernan neskatuak. Bai. Ez? Ez, Juangar, oso ongi diru aportatxetik kauso honda, Oso ongi, Juangar. Gios, faltakigu? Faltazkigu, bi talde? Bi talde, bat mistua. Mistuen zen Lutxo, gara gutxi sartuena. Bizikletan lehenengo batia da, behi... Hori da, eta gero zon bebiloekin. Paula, eta zizen da Helene. Eta guai ustet, Helene barkan. Leisterien daiela Helene. Bale. Eta besti falta zana, zein izango zan? Garazi artia da eta neskala. Abik, bale. Ez dakigulako horrikako bakabin irugarren bat, ordu ben Helene bintzat espiatuko dugu. Bai, podiume eiken danien, konfirmetzen danien, ja agurtuko bat, helduan urteaino. Bakuntza gaztei esan do jateko eta ordu ben hasia jaten, eta oian ja jaten. Oian eia... Lotxatik arbizuerra, Ezinen gazta gaten, zu. Hola, Iker. Espiatuko diago lehen, sortzeko, 5 minuto. Esateko. Ni guai inderberritzen nahi pixkat, Gazta pixkat, txoixo pixkat. Jarra, Jarra, Anes. Ta hola, espiatuko diago elmu gai atzeko jendie eta... Egutegian aldetik, txitxo, zer hori esateko? Egutegia? Osea, egitaraue esan ezo? Markatu, egitaraue. Ba, aurten nahiko hotz utzi dut, Egitarauek egin esan. Ni guai ez da gauen. Kartela iritu zaiten politia, kartela behi, politia iritu zaiten, ez da, elektrotxarangik ez do, Atxaldien? Ez no, baki... Kontzertu ez do, DJ bet, horla, nahiko xumea aurten, Bai. Samladakoik espailetu erko pixkat, Atzo joan zen txalainak ongi joan zen. Ez da nahiko horiz. Txitxo sofa motaik, atzo atxalde guztia. Baskonia ikuste, bai. Bai, enen billetu, tio. IPTV, me cago en Dios, Baskonia billetu. Vamosen, vamos. Ez son, vamosen. Vamosen zon. Ez enen billetu Madrideko ostegunien, markatu, atzo bai. Ostegunien enen billetu Madrideko imposible da. Eta izan vamos, o... Movistar dial 7 jartzen duten. Ez nen billetzen. Be, hori da zon ACB, do paketia da ACB-an. Ez da gandik, nirien ez to. Ni IPTV. Ni bai, ba. Ba, bueno, gai baloncestu oso... Ba, desastre, Baskonia, meko hau indio. Lehenengo kuartuen jartzen baza 20 puntu bera, ja. Eske, erasuen, ematen zein pena, nahi zein... Ez dakit. Regalatzen balon guztiak, nik jarrintzen ostitxar bat, en serio, Jo ikusten jun parzelak, eta 2 3 eta laugarnako hartuek, antzia, baina ja lehenengo kuartuen galdu 15 bera jartzen.
Gaia boltik ezin eman. Bierbu esan, a ber, irazu erko de hau, hau indios, hor, eskure ginak aina eta... Adan jangata, Kontrako ekipuen. Bete... Harritu inia banekin. Bai. Ricky Rubio oso zalien ez ni. Da, itzel bat, izen zanan itzel bat, Ni gaztetan oso zalien nintzen, eta dakaten NBA-ko kamiseta bakarra, Timberwolvesen Ricky Rubio da. Oatzen eiz behin, dela urte pilat joarazten zenien DKV, oza, Juventuden behi DKV zanien. Paginela buesa de behi guztia, NBA fan horreti. Egin zen partidaz bat, oza, berak irazi zen, eta hortik gutxe NBA jo. Bai, ja, jugadoria eta mazazpi urtekin egiten zana. Bai, destakatzen asko. Eta gero ez da tira horia del gopon, mekanika de tirota bastante xumie. Ez da oso politie, baina kriston fiziko eta gero piste asko, asistente osona. Gero joan zan osasun mentalara zuekin eta debei, utzi zen, eta pasatu zen gaizkio. Bai, NBA-ti bueltan, hartu zen retiroat. Karri izuna, zerbezat gehiago. Ostia, txitxona zoen alkolakin gola. Txitxok, alkal arazoak bai, edo ez? Ostia, iza konsumitzen... Alkoliko sozialan, Izaten konsumo alkolikoa eta azken aldien mediatik gora... Jan jutiru, bakarri. Ure honena. Bueno. Ikar, irugarna, taldekako irugarna. Elmu garatzen ari dela jendia hemen. Beste irukoteat. Oso ongi, jendie! Lutxo be hilebekin. Lutxo hilebekin, oso argazi politia, Ze politia? Salon jartzeko mokue, oso politia. Ya no zona beia, Politia taldekako edo behi, ez dugu eman protagonismo askoik, behi... Gero de, bihandu bat teatzi horrek, ja, neiko landakau batien zentratzen, Bai, ez da lerri xabi. Claro, plazan. Hemen argitasun asko, pantaiat bakau baina, seitzeko de, eskotan erreztasunik ez, Eta individuala zon lehiakortasunak ikusik, oso estu. Oso estu. Leicesterin nola mandon multa de Mikela ikusi bakarrik. Ba, bai. Orden falta die? Dezitu erko jau, hile espiatu berdiaun taldea falta. Garazi hartie da, nik familiarra izeki. Hane eskala, ez? Hane eskala, lehen guzine izeki. Nik espiatuko nituen, respetuz. Torri, gauz bat. Bai, kazetan zitein media hau txeitz. Ba, zer moz aurrek eta hori, pleit? Zaur? Seme alabak. Ongi, kaltarroak intxikina. Zarrena ongi, guai kursuak atzeko daizte, eta bueno. Betiko dizguztu. DBH, ja, ez? Bai. Bi hasia guai. Osea, bat akatu, urrengoen bi hasi bia. Eta guai iken txintxo, bale, jale batzu, ikasbidaiako ez dela fan behar batzu, maleanten batzu. Hola, Guri uste hortik kanpo, guri txintxue da. Hortikat. Guri oso txintxua. Aldu di. Ara zongi, akatu berdi hau ba. Batia gainen aldu di, ez? Zer ongi. Lau hildu di, Hau baneskak. Hau baneskak. Eurre. Oso ongi. Ze politxe. Oso ongi. Ze politxe. Bueno, baia elmu garatu dia denak. Ba... Ze? Azkena esartu dio, jakatu dia, ez? Nei dezu genien... Buketu dio. Nik uste da urtengo nahiko izan gara, ezik, Hori da. Sorpresa omen dola, horren urtean. Nik uste Euskal Festakin etionek behon ure bazka eta hortik jarraituko jau nik uste. Baina gauz berriak de, etorko dienan susmoakin. Memetik inobatzen jatenga, beti freskatzen. Así que... Beti jonen da berrikuntzan bat. Hortaz, ne parteti, eskerrik asko hor pantaiatzen joan zarien guzioi, eskerrik asko inere txagu behi da behi, honen parte izeteko aukera ematiatiz beste behin, eta gora trialtron porras, ez nahi? Gora